martxan goiz hastekoa gara. Gogotsu, markatutako lerrotik irten zaleak, gureetakoak eta zuenetakoak. Gure sustrai eta zarro gaude, bide berriak bilatzekoak gara, izan ginen eta izango gara. Beti horregotekoa gara, konturatu ezarren. Eta oso argi dugu, gure meta bakarra. Hauxe da, etxe ondo gara. Arratsaldeon Altsasutik, Nafarroan da gaur, Euskal Herriko itzulia, Lapurdiko lurrak utzi dituzte, eta jada Nafarroako errepietan ari da egiten itzulia 3. etapa hau. Laster izango da helmuga honetan, Altsasuko helmuga honetan, ekitaldiko etaparik luzena dago jokoan, 181 kilometroko etapa, eta giro onarekin, Xabier, arratsaldeon, giroa oso ona ere, hemen bestelako izan baita, beti, hirutan izan da hemen Altsasun itzulia, eta 3etan giro txarra, hotza, elur bustia, hemen denetik ezagutu dugu, gaur giro zoragarria dutkagu etaparako, eta iesaldia, 3 lagun horien gainean Euskaltel Euskadiko gizon bat, laster ingo dugu errepidera, eta pelotoia, 3 minutu pasatxoko atzerapenarekin, iesaldiak biderik egin ote dezake, Xabier? 4 lagun elkartu dira eta hauek kilometro puska batean jarraituko dute, 3 minutuko tartea badute eta orain ordekagune luze horietan pelotoia ez zait iruditzen egoskor hauen atzetik bere alabiatuko denik, baina 4 lagun labur gelditzen dira eta hauen kirol maila kontutan hartuta ez zait iruditzen gaur esprinta saiesteko adina ahalmen izango dutenik. Aurreneko zailtasunak atzean utzita, 4 lagun lasterketa buruan tarte politarekin. Alfonso Arroyo, konta iguzu, iesaldiak ze eman duen kosta zaio fuxeri bat egiteala? Bai, hala da. Etapasera benetan bizia izan da, kosta egin da iesaldia egitea, horre Neozelandian ikusi dugu etapasieran, eta hasieran 3koa izan dugu lasterketa buruan, Jusam Total Energiekoa, Paco Intermarsekoa eta Feri Fakundez uruguaitarra Burgos behatzeko ziklista, eta atzetik, hor biderdian izan dugu Euskaltel Euskadiko James Fuchs, Zelanda Berriko ziklista, eta benetan Zuharrarateko jaitsira ikaragarria egin du, sekulakoa egin du Euskaltel Euskadiko ziklistak, benetan beldurtzeko moduko jaitsira egin du Zelanda Berriko ziklistak, eta justu azken metrotan, jaitsiraren azken metrotan bat egin du aurrekoekin, eta horrira buruan Altsasura bidean, helmugatik pasaera egingo dute, eta atzean berriz 4 minutura pelotoia izan dugu, hor dabil dantzan 3 minutu eta 50 minutuen artean tartea, eta beraz hor dira buruan egundeko 4 protagonistak. Ia noraino eramaten duten iesaldia, esan bezala horrein kilometro asko daude, eta tartea, pelotoiak esan liteke kontrolpean duela. Atzo ere kontrolpean izan zuen etapa, pelotoiak eta azkenean 40 laguneko esprinan hortxe dituzu irudietan Decathlon AG2-erreko Pol Lapeira izan zen azkarrena. Erorikoa pelotoia hautsi dauti zuen, ondorioz saikapen nagusia lehiatzen ari ziren gizon batzuk atzerapenarekin helmugaratu ziren, besteak beste Jon Izagirre, 23 segundoko atzerapena izan zuen Jon Izagirrek. Lehia estoa izan zen, tentsio handia, urduritasuna, errepide bustia, eta esandakoa, garaipena, hor Romen Gregoar joan zen hankaz gora, Armirel taldekidearen gurpilantzi joan, hautagaietako bazen, atzoko etapa lehiatzeko, Grupamako gizona, esan bezala aukerari gabe geratu zen, eta hementxe duzu esprina, eta esprinean urrunetik hartu zuen burua frantziarrak, eta buruari eutsi egin zion, eta besoa jaso zituen, orain arteko garaipenik handiena ospatuz. Lapeira, garaile, 2. postuan Batistela, 3. Berbaeke, Pau Mikel denak ordatoz gurpilean, Alex Aranburu 5. izan zen, nagusitasuna txalogarria, Xabier. Nik uste dut kalkuluak oso ondo egin zituela, ikusi zuen haizea kontrako norazkoan ere jotzen zuela, eta hor taldekidearen babesian eta luzaro iraun zuen, gero hor Garofoli bera ere abiatu zenean, eta begira Garofolik Astana taldeko txirrendularien nolako eskapada egin zuen, hankare atera egin behar izan zuen, eta azkenean zorionez horikari eutsi egin zion, baina horrek erakusten du sprint batean nolako komeriek izaten diren, zenen gutxiren baitan egon daiteken, baina atzo egin beharreko guztiak eta osagarri guztiak neurrien erabilita, Lapeirak bere kirolbitzako garaipenik handiena erdietsi zuen kanboan. Etapa sailkapena, Lapeira, garaile, esan dizugu 2. Batistela 3. Berbaek 4. Pol Mikel 5. Alex Aranburu
Olako talde handi baten, baita sartzearakoan, pixkat, hori, urduritasuna edo, baino egia esan, beste, kanpotikan emateu, ez dakiz zedan, baino gero barruan zaudenen, hori, talde familiar bat bezalakoa da, denak lagunak dira. Kalitate maila handiko jauzi egin du Igor Arrieta gazteak. Kerfarmatik handienetako bat den UAE-rekin 3 urterako sinatuta. Maila handia eta eskakizunak ere handiak. Azkenen, olako talde baten, hori baita notatzea, ez, baita nola ateatzea mentalki, ez, ateatzea irabaztea, eta horre baita, igual, prestatzeizu dena ematea eta aldezun hoberena egitea baita. Lasterketa guztitan maila on baten, ez da izan puntualki, igual maila on batean egon naizela, nik uste urte hasiera honetan beti maila on batean egon naizela eta hori baita taldearekin hasteko ez, nik uste ondo datorrela baita. Iaz apirilean Jurako Turra 8. bukatuta istripua izan zuen helmugatik itzuleran, eta uztailera arte zen itzuli lehiatzera. Pasain urtea azkenean lehenengo hasierako denboraldi hasiera uste baita ondo hasi nintzala, igual ez zian nahi nituen emaitzak, baino pertsonalki errendimenduan ikuste hona zala, baino gero, Jurako erori eta gero urtea pixkat ezberdin hartu beharko nun, eta pixkat berriz forma hartzen, eta gero urte nola hastea baita konfiantza ematei hori. Indako lana pasaen urtean ona izan zala, eta hori, pozik horregatik. 19 urte zituela ezagutu zuen itzulia, aurtengoa 3. du. Bai, egia esan, itzulia beti lasterketa bat oso ondo ezautze dudana eta ilusioz prestatze dutena, eta gero gaina aurten altsasun bukatuta egun baten eta hurrengo gunean etxarritik ateata beste ilusio batekin prestatzetena ez. Igor Arrieta atzabaize puska janda da, gero atzerapenarekin helmugaratu zen erorikoaren ondorioz. Gaur altsasun esan dizugu, gaur giro ona. Ez da horrelakoa izan aurrekoetan itzuli hemen izan denetan, orain aurrena 2006an izan zen, Alejandro Valverde nagusitu zen, Euripean, eta 2002an ikaragarri izan zen bateko giroa eta besteko etapak utzi zuena. Aitor Rosa Bingen Fernandez izan geniten lasterketa buruan, eguneko iesaldian, eta etapa ez ezik, itzulia erabaki zuen Aitor Rosak, egun hartan, ura berritu behar dugu, ura berrituko digu berak Aitor Rosak. Neure buruekin sinisteko ere bai, eta ikusita etapa irabazi nuela, eta itzulia ere, beste erabati igual jokau ahal izan nuen, eta ekipuak geixo konfiego ahal izan zuen. Niretzako altzazu, beti buruen eugikoeten
Ez da edozein egunetan iristen ez, eta Euskal Herriko itzulia etxea iristea polita izango da, ilusioz ez, zemuz joaten den eguna, eta polita izango da. Oso azkarra atatzen baldin bada, isaldia kostatzen baldin bada, nik uste etapa oso azkarra jungo dela, oso zaila izango dela, eta hor ere min asko indaitekela. Gaurko ibilbideak apur bat gogorragoa dirudi. Gainera amaieran igoera batago eta horrek gauzak zaildu egingo ditu. Beraz ikusiko dugu zelan egiten diogun aurre eta besteek zer egiten duten. Egia esan nahiko ondo esnatu naiz, egia da pixkate minuta esnatu naizela, pixka gogortuta muskularki, baina normala da ez, olako erorikoak ondoren, gehien pena segundorik galdu izana ez, azkenean asko kostatzen bai da segundorik errekuperatzea, baina oraindik itzuli asko gelditzen zaigu eta gogotsu gaude. Gaur behintzet eguna pasatzeko asmoa daukagu, ikusi gorputzak nola errekuperatzen duen, eta behintzet atzoko ez ustekorik ez pasa ez dadin berriro erorikoak eta adi egon barko gara aurreko puntan, azkeneko lizarrustiko igoera mugatik ere nahiko gertu baitago, eta behintzet lehenengo taldetxoan sartza daukagun. 23 segundo galduta da Jon Izagirre beste zenbaitekin batera, eta orain, une honetan, bere egoeran, ez dago ez aurrerako, eta ez da iesaldi eta mugitzeko ere. Iesaldi eta mugitzeko izan arriskutsu egia da, duen atzerapenarekin. Jon Izagirre, hemen dituze, etapako aurreneko kilometroak, giro zoragarria gaur. Atzo ez bezalako giroa, Lapurdin. Eta Lapurdin zezik, Nafarro aldean ere bai, denean. Laino batzuk eta badira, baina... Daraman produktu bakoitzean bakarrik ez dagoela adierazteko modua. Kalitatea lurrean dago, kliman eta pertsonetan. Baina baita ikusten ez den horretan guztian ere, tradizio partekatuan, eguneroko lanean, ilusioan, egiten duguna ona egoteaz gain ongi dagoela jakitean. Eta gure herriei eta gure jendeari laguntzen diela. Horregatik hemen gaude eta onena ematen dugu, zuk gu hor eduki nahi izateko, zure etxean. Aukeratu Reino Gourmet, aukeratu Nafar kalitatea. Hirugarren etapa, eta hemen dira eguneko ieslariak eta laster dira Altsasuko helmugan, eta esprina izango da jokoan Altsasun. Dena den, esprina honetan ez da gainsaririk banatuko. Urrengoan izango da, eta urrengoa etapa amaieran topatuko dute Etxarriaren atzan, hain zuzen. Euskal Tele-Euskadi, James Fouché, zeranda bereko mutilarekin. Fagundes, Pakuo eta Josu Mon. Total Energiko gizona. Eta tartea, 3 minutu, 80 kilometro egiteko. Atzoko antzeko egoera genez daukagula esan genezake, Fermin. Atzo ere 4 lagun ibizirin, hasiera batean 5, baina batek erren nabarmen egiten zuen eta banko batzen utzi zuten gero iesaldiko beste kideek ere eta pelotoian ere itxura berbera. Bora taldea kontrolpean darama. Atzo neurri handi batean Ruller Adriak bakarrik lotu zuen iesaldia, gero atzera dute almugaratu zen bera guztiz errezelako. Eta atzora aipatu genuen, ondorengo etapetan eginkizun berbere izango zuela eta gaur ere gauza bere ikusten dugu. Orain gainera, sakanan doazelarik, begira hor zen olako ordekako bailara gozoa duten, pelotoian ere lasai antzea joateko moduan egongo dira, iesaldiak sekulako lana egingo balu eta bereziki pelotoiak hankaltzeko balu hor diferentzia handitu daiteke, baina ez dirudi horrelakorik ere gertatuko denik eta horregatik uste dut, iesaldiak berak ere jakingo duela nahiko itxura txarra daukala lehen abiatu duten ametsa horrek. Etapari aurreneko erdia jandiote, sakanako autobidea, duzue irudietan, 17 gradu. Gehiago, esango nuke eguzkitan. 20 kilometro orduko indarra izeak, ezetasuna, 152koa, eta mailotak pelotoian horrelaxe daude, banatuta, ez du esan nahi. Horrela dauden ikune honetan sailkapenak, alegia Roglicek, mendikoa eta maillot berdea bereak ditu. Atzo eta peira bat zizuen, lapeira da, maillot berdearekin. Eta mendikoarekin Etxebol,
Horrezen behar dena da, haizea kontra izango dutela oraindoan norantzko horretan. Sakana guztian kontrako norantzkoan izango dute, eta gero, baina errepide nagusia utzi eta Alsasu barrura eskuinetara hartzen dutenean eta helmugarako 5 metro falta direla, hor haizea zertxobait alde izango dute, baina beste arazatxo bat, koska dagoela. Esprinta gaur ez da ordekan, baizik eta goruntza, horregatik atzo bezala, gaur ere distantziak eta ondo kalkulatu beharko dituzte, garaipenaren lehian ibiliko diren gizonik azkarren. Lagote honetan, Euskal Teleuskadiko Fuxe ipatu beharko dugu, Xabier, aurtengo fitxaketa da, Fuxe, James Fuxe, Zelanda berrikoa. Postu politak egin dituen mutila, talderi puntu batzuk emateko helburuarekin fitxatu dute James Fuxe, Frantzialdean klasikoetan ibili da, aurreneko hamarretan bukatu du lasterketa bat. Zerrendulari politar, lojoren kontrako saioan, Zelanda berrian bertako txapeldun izandakoa ere bai, gaztetatik bakarkako lansaioan Zelanda berrian maila ona erakutsi duen gizona da, 2019an Arrabideako klasikoan bosgarren postuan ere sailkatu zen, eta gizon borrokalaria puntu eta postu politak lortzen dituen horietarikoa, eta pentsatu dute horrek zenbait puntu emango dizkiola, aurten bertan esate baterako Claude Criquelion sarian, martxoaren 2an jokatu zen lasterketan, ura Alex Segartek irabazi zuen James Fuxe, 9. postuan sailkatu zen, beraz, gizon askarrantzekoa bai, gaur kontua da, abiedurori erakusterako segurazki indarrak erreta izango dituela eta pelotoiak ordurako irentsia izango duela bere ahalegina. Pelote buruan atzo bezalaxe gaur ere, Bora Hansgrohe. Alemaniako txapelduna, tartean, lasterketa ondo ezagutzen duen gizona da. Eta maillot horiarekin Roglic, irunen jantzi zuen eta 3. egunez, hor da, maillot horia soinean duela esloveniarra. Lehiaketaren berri ere eman behar dizuegu. Batetik, bueno, bitartean, Monika Guajardo ageri zaigu. Atxasuarra. Bai, Fermein. Zulian irratilanak egiten dituena, momentutxo bat barkatu, Alfontxo, atzoko lehiaketaren berri, bueno, hortxe izan dugu, erantzun zuzena Gino Bartali zen, erantzun beharrekoa Gino Bartali zen, hortxe duzu berriz ere, Zuliak aurrenekoz helmuga Lapurdin izan zuenean zeinek irabazi zuen, Gino Bartali handia giro etapa irabazi baitzituen urte hartan italiarrak eta Maialen Arteaga zizurkilarrak. Jaso du saria, eta gaurko galdera luzatuko dugu, azkar, gaurko galdera gara dio, lehen aipatu dugu, hemen 2002an, Aitorrosak irabazi zuela, urte hartan, zein itzuli handitan irabazi zuen Aitorrosak, mendiko saria, itzuli handiak irudira, beraz aukeratu, giro aturra edo huelta. Irudietako batean, mendiko maiotarekin amaitu zuen Aitorrosak. Instagrameko kontuan, utzi behar diguzue erantzuna. Eta hau esan da, bai, Alfontxo, itzazurea da. Bai, gurekin dagoagu Pello Olaberria Euskal Teleuskadiko zuzendaria, bueno, nik eta behin, Pello, Jamesek egin duen zorrarreteko jeitxiramenetan ikaratzeko izan da, Bai, egia esan bai, ez? Bai, nahiko bildur pasa deu, kotxe barrungo batzenok, ikaragarri izan da nola jaitsi don, ikuste ematezon, egunero hor gora eta bera ibiltzen dela, eta ikaragarri izan da. Kurba bakoitzen sartzezan modun, ikaragarri. Beste, hirugarren eguna dugu, bigarren ez protagonistak iesaldian, bueno, pelotoiak ez du soka asko luzatzen duzten, Ez, atzo esan izuen bezala World Tour mailako talde hauek ez du tarte handik uste, baina, bueno, gu burrukan gabiz beste egun batez, oso zaila izan da gaurkoa, bagenekin zaila izango zala, baina, bueno, txirrindulari guztik oso ondo borroka due, hasiera batetik, 60 kilometro inda iesaldie, eta pixka atzen harrapa baitu momentu hortan, baina Jamesek ikusi da ze gaitasun dauken, minutu eta erdik endu die aurreko diruri, eta gai izan da aurreko garrapatzeko, jaitxierat eta bai igoera ikaragarri batzuk da. Bueno, Pello, James Fuxek benetan itxura hona duka, ez ikusi moduan. Bai, bagenekin, ez da? Fitxa hauen dunen taldea etorri zanen referentzia hona genduzken, bagenekin ze eratako txirrindulari ezan, iesalditan oso ondo moldatzen den txirrindulari da, eta gaur demostratu ez da. Bai, demostratzen dator klasika guztitan papel oso ona inez, eta gaur ematen nahi dan maiakin, ikusten da txirrindulari handi bat dukeula. Azkena, atzo pena izan zen joan aberazturirena, gutxigatik etzen iritsi lehen denboraldi honetako lehen garaipena. Bai, egia esan kotxeen ospatzen gentozten, zeatik hasieran foto jartzen zuen, etzon jartzen ez lehenengo ez bigarren, foto finixen zaila ginen gure, eta bueno, azkenen bigarren
ez errez, milimetro bat, baina denboraldia erabat aldatzen dizuna, ez da? Así que gaur, aber, poz bat aiatzaigu, bai hemendik eta bai handik. Eskerrik asko, Pello. Eskerrik asko zuei. Gaur, han ez ezik beste lasterketa handi bat ere badago, Michel de Pris. Batetik Pays de la Loire, bigarren etapari dira egiten, handa Euskaltel Euskadi, esan bezala bestetik Michel de Pris klasikoa daukagu. Etxarri aranatzen lasterketa burua ikusi dugu, Etxarritik pasatzen, eta laster da, pelotoia ere hortxe. Aurrean, Etxarri duela, Etxarri aranatz. Lasterketa buruan, Intermarché Pakorekin, eta Pako Milano Sanremon ikusi genuen, Kapo Bertaren atarian ikusi ere, eta ez oso ondo, erori egin baitzen, bakarrik, pelotoiaren erdian, gaur iesaldian dabilen Intermarcheko gizona. Burgos BH, Erik Fakundezekin da, Antonio Erik Fakundezekin, iesaldian, Jetxebol, hemen mendiko mailota jantzita, mendiko mailota ere, erregulartasunekoa eta sailkapen nagusiko aurrenekoaren bezala, Rogličena da. Bentxe, sakanan, atzean Aralar dutela, Aralar eta Samielgo santutegia, irudia irekiko balute. Eta Bora Hans Roger eta kontrolpean Xabier ikusten denez, lasai ikusten dira. Oso lasai ere kontutan. 3 minutuko langa hori mantendu nahiko dute orain, pixka batean. Atzo ere gauza bera egin zuten. Inoiz ez zuten 3 erditik gorako diferentziarik utzi eta nik uste dut gidoia berberari gela izaten. Ibilbide aski desberdina da, atzo gora bera txiki eta Muñoz Josia. Gaurkoa mendate luzeagoak, baina patxadarako, eta orain irudia borren lekuko zelaigune luzeak ere bai, eta pelotoien lasai joateko modukoak, liderrak askorik nekatu gabe, eta horren bestez Borak badaki gero azken kilometroetan atzo bezala, sprintaren aldeko apuste egingo duten taldeak lanean hasiko direla, eta euren kontrolan hori beste batzuen anparoan ere egin ahal izango dutela. Eta mentxe, bertatik bertara orain. San Miguel, anparean Beriain, edo Sandonato, eta hor, tarteko zirriztuan, une honetan lasterketa. Sakana Baiaran, alegia. 1000 metro inguruan dago, San Miguelgo santutegia. Eta gero eta laino gehiago. Goitzean urdin egon da dena, eta orain ordua pasala, gero eta laino gehiago dauzkagu. Baina, euri gararpenik ez dago. Agian, zokoren batean zerai bota ezake, baina gararpenari begira aritu gara, eta hemen, gauden lekunetan, tantanik ez omen da izango, eta lobe. Hauxe da Fakundez. Urtean Espainiako bueltan errukarri bilitzen, zenbait egunetan ia kontrola itxitaren mugaratu zen, gero badaki lasterketa txukun xamarrak ere egiten, eta bulturrean egonik, uste dut, oraingo eginkizun honetan ikusiko dugula gehientsuentan, iesaldietan sartuta. Lasai bien bitartean, Primoz Roglič, egun hauek berarentzat lasai antzekoak dira, gero urduritasuna izango da, atzo ikusi genuen ezpeletan, tarteko helmuga izan zenean, Binego eta Ayuso, bai Ebenepoel denak ere, zerbait arramazkatu nahirik ibili zirela, Ayusok eta Ebenepoel zerbait lapurtu zuten, Roglič etzen horretan sartu, baina uste dut taldea sendo, bera indartxu, lasterketa ezagutzen duela, garaipenarekin amesten ari dela, Esloveniarra beste behin ere. Eta Ebenepoel, taldekideen babesean. Aurretik Mikel Landa duela Fermin, eta oso gustora omen dago. Eta gaur Belgiako egunkari bati ala esan dio. Mikelek ez du, une honetan Mikelengan pentsatzen, Ebenepoelengan baizik, eta garrantzitsua dela Frantziako turrera joan aurretik, bien arteko lotura ez hitzezkoa baizik eta begiratu zero ondo komunikatu behar dutela, eta horretan zailduko direla. Bai Mikel Landa, hementxe duzue, eta baita Ebenepoel ere. Bera oso gustora dago, eta Quick Step taldeak kritika batzuk ere izan ditu. Badakizu Ebenepoel Paris-Nizan izan zen, talde buru zen, favoritoetako bat zen, baina ura Mateo Jorgenson, Bisma taldeko txirrindularik irabazi zuen, eta han Belgika aldean eta egin dioten kritika izan da. Mikel Landa, sasoiko egonda nolatan ez zuten ara eraman, bestela, akaso, Ebenepoelek irabaziko zukeela eta. Frantziako turrean, sarri ikusi dugun, irudia izan da hori. Frantziako turrak Nafarroa ez du ikutu. Frantziako turrean,
protagonista nagusi izan zen Fineko. Gaur hemen da, Nafarroako lurretan. Eta Fineko ezala, beste asko. Fuxe, Pako, Fakundez, Juson. Eguna... Ara hor, txirrendulari gazteak, Fermin. Aralar txirrendulari elkarteko gazteak hor. Alberto Martínez, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendulari hoia, zuzendari dutela gainera. Asaitarra, gaur egun hemen bizi baita. Begira hor. Autoak eta denak atera dituzte, kalera. Egia esan lan egiten du Aralar txirrendulari elkarteak eta lehen bideoan ikusi dugu, hemen bailara honetan bi elkarte badirela, batetik Burunda eta bestetik Aralar txirrendulari elkartea. Txirrendulari elkarte hori Aralar gainera 1980 urtean sortu zen, eta bitxia da, Miguel Indurainek irabazi zuen beraiek antolatu zuten lehendabiziko lasterketa, 16 urte zituela. Gaur egun 33 bat mutil omen dituzten, mutil eta neska, baina garai batean gehiago izan zituzen, 53 ere bai, gutxitu eginda eta horregatik halako bultzada bat eskatzen dute, bultzada hori ematen diete hemen Bailarako herriek nola ez, bai Etxarrik, Lakuntzak, Bakaikuk, Iturmendik, Altsasuk, Olaztik ere bai, Ziordiak, hoi denek laguntzen dute, enpresak ere horretan ahalegintzen dira, baina bultzada beharrean dira, garai batean izan zen loraldi hartatik, gaur egun txirrendulari profesional gutxiago baitira, goiko mailan. Aipatu dugu, egun Martinez ez, nolako lehia izaten zen Burundaren eta Aralarren artean. Bueno, Burunda Kajarruralekin bat eginda dago, Kajarrural errege izan ere, hemengoa da, Altsasuko, sakanakoa da, Kajarrural, eta hor Inazio Arreta da, Arima. Aurpegirik emateztuen Arima da, Inazio Arreta, hor gero manager lanetan Juanma Hernández ibiltzen da, aspaldiko urteotan. Eta Burundakoa esan genezake Floren Eskizabel, eta Burunda nolabait ere bi adar bezala ditu, alde batetik. Umeak edo Burunda txirrendulari eskola kudeatzen ditu, eta Urbasa txirrendulari elkartea da nolabait ere Kajarruralen egoitza ofiziala. Bai, Fermin. Aurrera, Alfontxo. Gurekin daukagu Roman Txikar, gaur egun Total Energieseko zuzendari moduan dabil lanean, hemen txedugu arratzaldeon Roman. Bueno, Roman, habéis metido otro corredor más en la escapada, ayer fuisteis protagonistas en la escapada, hoy habéis metido otro con el objetivo, en principio, de lograr el maillot de la montaña. Sí, bueno, nosotros queremos hacer una táctica agresiva y estar al ataque todos los días porque nunca se sabe si un día llega la escapada queremos estar y no arrepentirse. Entonces nos ponemos al ataque y la idea también es de intentar llevar ese maillot. Román, siendo de Iparralde, ¿cómo se encuentra? ¿Cuál es la situación del ciclismo de Iparralde? El ciclismo de Iparralde va mejor ahora, se está intentando hacer las cosas bien con el Team Iparralde del equipo juvenil, que he podido ayudar el año pasado, entonces tenemos a unos jóvenes muy motivados y también a un staff que quiere realmente desarrollar al ciclismo de Iparralde también. Eskerrik asko. Nada. Munduko txapeldun izan zen, 23 urtepekoetan, eta gero Euskadirekin egin zuten, zenbait denboraldi Roman Sikarrek gaur Total Energiko autoan, zuzendaren lanetan ari den Lapurtarrak. Izen atuan izugarrik egin zituen, etorkizuneko enturra irabazi zuen, munduko txapelketa irabazi zuen, profesionalekin Narankoko igoera korritu eta gure ere bai, eta egia esan txirrendulari horrek izugarrik egin zituen, eta gero itzaldi egin zen, ez zuen jarraitu, beste askoak izaten duten arazoa da hori, baina bazirudien Euskal Txirrendularitzak izugarrizko izar bat izango zuela, eta ez zuen hainbeste tistirarik egin, espero eta baino gutxiago gintzat. Movistarrek ere jarri du, gizon bat, pelotoi buru horretan, Movistarrek, atzo Alex Aramburu izan zuen aurrean, Alex Aramburu eta Serrano bakoitza bere aldetik ikusi genituen. Gero, atzo bertan ez ginen hartugu, Javier, baina Serrano gozo mugimendu traketxa egin zuen esprinean, han Garofoli nola ibilitzen erortzeko zorian hanka pedaletik atera eta horrekari eutxi zionean gustora, gurutzatu egin zitzaion, ikusi ditu. Ezkerretara egin zuen, berak. Kolpetik egin zuen gainera ezkerretara. Tan atera behar izan zuen Garofoli hanka. Ordurako ja,
erabat nahasmasean zebilen Movistar, eta atzo hori Xabier Murielek ere aitortu zen. Alde batetik, Jon Barrenetxegan behar zuela eta gura ere atzean zen, eta Gonzalo Serranok bideratu behar zuela Alex Aranbururen esprinta eta ez ziren ados jarri. Oso atzetik etorri berritzen zuen Alex Aranburuk, ikusi genuen gainera elastiko horia Primoz Roglic bere gurpilean zuela, baina ordurako indar asko zeukan xaututa, beste guztia babesean zikoazen bereziki Lapeirak azken unera arte zuen aurpegirik eman, hasiera batean helmugarako kilometro inguruan faltazenen agertu zen, baina gero berriro taldekiden babesan sartu eta azken unean agertu zen bere distantzia ikusi zuenean eta ordurako jaerreta zegoen Alex Aranburu. Atzo ez ziren ondo ibili eta Alex Aranbururentzat gaurko amaiera uste dut egokia dela, lehen esan dugu gaurko etapak 3000 metroko desnibel metatua du, Alex Aranburu askotan sailkatu da aurreneko 5 postuetan, desnibel metatu hau izan duten hainbat probatan. Irabazi ez du irabazi, baina 3000 metroko desnibel metatua den lasterketetan askotan ibili da garaipenan lehian Goierritarra. Zaztu bestalde, hau duela, geldialdi luze baten ondorengo aurreneko lasterketa, Alex Aranburuk. Orain zail-zailean antolatuta, Ineosekoak ere segurazki Kiakoski hor lehendabiziko postuen dela, atzean du Omar Fraile, bere eskuinetara eta Haiter ere hor dauka. Ineosek atzoko arantzatera nahiko du. Ineos, sailkapen nagusian ondo ibiltzeko moduko gizonik gabe dago, Carlos Rodríguez epatu horretarako maila orain sasoia faltazaio, baina eta Haiterrekin zerbait egin nahiko. Estamos a punto de pasar por meta, para el Sasua. Y después del paso por meta tenemos unos 5 kilómetros que pican para arriba y una bajada larga de unos 10 kilómetros. La bajada es muy revirada, carreterita estrecha y botona, ¿vale? Venga, vais muy bien, 3:20 al pelotón, ahí vamos, pasando. Etxera, otza urte alde honetatik ez da puntuagarria. Zegamara jetxiko dira. Aurrez ordea, Altsasutik pasa behar dute, helmugatik. Eguneko ieslariak 3 minuturekin. Santa Marina, Baseliza. Ibilaldi bikaina askoak egiteko parajeak daude inguru hauetan. Altsasun, sarreran da lasterketa burua. Lehenengo sailkapen nagusian iesaldiko 3 izango genituzke Roglic aurre hartuta. Hor haizea kontra dute eta haize indartsua gainera. Hor ordeka izanagatik gaur abiadura handia eragitea koste egingo zaie. Eta hori lortzen baldin badute indar asko xaututa. Haize zakar xamarra dago, hor eskuitara hartzen dutenean ez, hortik helmugara 5 metro. Eta uste dut ikusen zulentzat ere, referentzia oso garrantzitsua eskainiko dugula orain, gero jakiteko helmugaguneak ze zailtasun duen. Orain haizerik ez dute izango, etxetartean sartzen dirilarik eta gutxiego, eta duten apurra gainera alde izango dute, baina behin hemen zubia pasa eta gero aldapatxo hasiko zaie eta sprint ditoa izango dela. Hoxe da helmuga. Haize alde, Porto Belgiego bandera horrek erakusten du. Txirrendulariak gutxiura era datozen norazkoan, jotzen du. Baina zutitu beharra, aldapa dago ere. Fuixek berak pasa nahi du lehendabiziko postuan, Altsasuko tarteko helmuga honetatik. Helmuga baino lehentxea gainera, 25 metrora ikusi dute, koskatxo bat ere badago, autoek eta motoek. Abiora mantzatzeko. Horrezaten duten, bai. Ez zizu errizko enbarazo egiten duena, baina hori ere, xehetasun hori ere kontutan hartzekoa da. Beno, hau ja da Gipuzkoa aldeara
abiatu dira. Esan bezala orain Otzaurtera egingo dute. Gorantza izango dute. Otzaurteko gaina harrapatu bitarte. Eta gero jetxira luzea Zegamara. Eta Borakoek badituzte laguntzaileak gaur. Etapako azken kilometroetarako eta eskertuta egongo dira seguruenik. Ze atzo azken unera arte, Roger Adriari utzi zioten dena oso osori jateko. Eta gauzak larri ikusten balituzte eurek ere Bob Jungels eta Sobrero eta Buchmann eta behar izan ezkero Schachmann ere lanean jarriko zituzketen. Baina uste dute gora nahiko kontrolauta ikusi zutela eta horregatik askoz gehiagoren beharrik ere ez zuten izan lasterketa nahi zuten lekutik lekura eramateko. Gaur atzo bezalaxe, atzo Ineos taldeak ere aleren bat edo beste jarri zuen, Quick Stepekoak ere pixka bat agertu ziren, berezeki sprint berezi eta gerturatu zen unean, gero Benepolek segundu bat lapurtu ahal izan zuen, eta gaur ere arrazoi batzuk edo besteak tarteko, pelote buruan lanerako jenderik ez da faltako, itzulian, Vulturrean etapa garaipen bat garesti egoten da, eta ura lortzeko lan egin behar izaten denez, horretarako uste dut talderik handienek, aukera dutenek borondate hori izango dute. Hori, esaldiak izan da garesti, oso garesti ere, hasiera bizi izan du etapak. Alegin asko izan da aurreneko kilometroetan, Otxondon gora, aurrena seikote batean, Juaristi, Jon Agirre, Osborn eta Ambar, elkartu dira kilometro bat inguru egin dute lasterketa buruan, aurrena Menges, Formolo, Fontaine Hermans, beste alegin batean, ez dute biderik egin, eta hauek, Pello Laberrek esan duen bezala, 60 kilometro inguruan lortu dute pelotoi atzean utzi eta tarte handitzea. Pelotoi buruari begiratuta Fermin ematen du konfiantzarik handiena sprinterako bi taldek dutela. Movistarrek eta Ineosek. Batek uste dut Alex Aramburu duela buruan, atzo Xavier Morele garbi izan zigun Gonzalo Serranok ere harentzat bideratu behar zuela sprinta, beraz gaur are eta arrazoi handiagoarekin esango nuke amaierak duen ezaugarriagatik, eta Ineosek atzo bezala etan jaiter izango du burua. 2 minutu eta 40 segundoko atzerapena pelotoiak Altsasuko sprint honetan. Helmugarako lana dago, 75 kilometro pasatxo, iragarkin tartetxo bat egingo dugu, iragarkitara bidean QR erakutsiko dizuegu, lehiaketan parte hartzeko, eta bide batez gaurko galdera berrituko dugu, Aitor Rosak 2002an zein itzuli handitan irabazi zuen Mendiko Maillota. Italiako giroan, Frantziako turrean edo eta Espainiako bueltan. Utzi zuen erantzunak Instagrameko kontuan. Iragarkiak, laster izango gara berriz erazuekin.
Hemen dugu, lasterketa burua, eguneko iesaldian sartu diren lau lagunak, hasieran 3 izan dira, Euskaltel Euskadikoak bakarrik egin behar izan du bidea pelotuitik lasterketa burura, asko jo behar izan du, denbora luzez ibili da minutu terdiko tartearekin. Kostata izan bada ere, eta arriskatuta, bereziki jetxieran, lortu du buruarekin bat egitea. Esan bezala, Otzaurtzera bidean lasterketa. Altsasu atzean utzita, Gipuzkora bidean. Total Energy, talde gonbidatua. Romen Sikar. Zuzendarietako bat entzun dugu lehen, Alfontso Arroiorekin. Total Energy, atzo Bilormozekin izan zen iesaldian. Gaur Alan Jusomekin da. Fermin, eta irudi hauek erakusten dute iesaldian nola ze ahalegin serio egiten duten, Nola postura aerodinamiko hartzen duten, garapen luzea sartu eta ura begira hor koroa txiki-txikietan nola mugitzen duten, zeinen kontra egoten diren, aizerik ez jateko, hor Fuxe Euskaltelgoa sartu eginda eta aurki relebo ematen duenean, segureski ahalegin hori, eskuak ere zertxo ezetxe egingo ditu, buru ere bai, hemen gauza serio izaten dira. Oso serio gainera, ahaleginik handiena eginda ere, ez baita bat ere erraza, lortu nahi izaten duten helburu erdiestea. Fuxe, horreneko urteari da egiten, Euskaltel Euskadirekin, James Fuxe. Eta bere gurpilean, hor da, Intermarcheko Pako, baloia, Belgikarra, baloia da, Pako. Eta Fuxe bere garaian, Bradley Wigginsek aztegi edo arrobi gisa antolatu zuen taldean egin zituen urte pare batero. Eta mundu mailako txirrendularirik onenak arribitxiak fitxatzen zituzten. Hemen Jon. 23 segundo galdu zituen atzo Jonek. 54 dago. Eta ezertarako ez dago, Xavier? Hortxe gelditu da lekurik txarrenean esan genezake. Atzerapen izugarri izan balu behar bada biharko etapan mugimendurako erraztasuna izan zezakeen. Esan nahi da liderrek eta ez zutela aintzat hartuko euren postua arriskuan jarriko ezpalu behintzat. Baina 54 segundurekin inork ezin dio ies egiten utzi. Diferentzia ez delako ikeragarria eta gero beste koska da buruz-buruko lehia horretan. Teoria mintzat Binego, Ayuso, Roglic, Ebenepul, Skilmose, hoiek menderatzeare kosta egingo zaiola. Edoze moduz, lasterketan hasten baldin bada eta bereziki horren itxaropena azken etapan izan behar dugu. Lasterketa ondo irakurtzen badaki Jon Izagirrek. Eta martingalaren bat asmatuko du, baldin badu behintzat, era batean edo bestean, itzulian beste behin ere protagonista izateko. Lasterketako gako guztiek ezagutzen ditu, 6 aldiz podiumean sailkatutako gizona da, etapa garaipenak baditu, eta zerbaitan ahaleginduko da. Sandonato, Beriain. Leko ezaguna, 1500 metroko mendia. Haze ingurua. Ez dakit bat ere, baina uste dut gustoko dituzula, Fermin. Zezu askori gantzematen, baina alde esango nuke. Popilo batzu daude hor. Hor beti guten da bakarren bat. Hemen pelotoia hundia, pelotoian gaur bi baja izan dira irteeran, David Godi eta Venturet, Bismakoa. Godik oso bide txarra da aurten. Oso bide txarra. Denboraldi hasi zuen, gero Paris-Niza bere urteko zitari garrantzitsuenetako bat ailegatutakoan ere erretiratu beharren izan zen, eta esan zuten luzaroan nekea jota, neke kronikoa jota luzaroan egon beharko zuela, eta gero zer da, eta oso denbora gutxiren buruan berriro lehiatzen hasi da. Ulturrera etorri da itzulira, eta hemen berriro nekeak edo zerbaitek kalte egin dio, eta berriro ere erretiratuta. Ez da bide hona. Buruz betxekoa, Fagundez. Hauten Jaengo klasikoan. Eguneko iesaldi erabaki gerrian ibili zen. 15 laguneko iesaldia izan zen. 115 kilometrora egintzen iesaldia eta Oier Lazkanok eman zion errematea egunari azken 13 kilometroa bakarrik eginda. Antzen, iesaldian 15 laguneko taldean, gaur ere buruan den Fagundez. Eta bere azken iesaldia Galizian Gran Kaminoko azken etapan izan zuen Fagundezek. Lehen urtean, Kinkai Lake turrean, bigarren postuan amaitu zuen
25 urteko Bergararrak. Bergarakoa bai, baina Uruguaiko Bergarakoa da, zagundez. Hemen basa duze dorrea, Alfontxo, zer? Dorrera inguratuta? Bai, Segamara gerturatzen. Eta, bueno, gurekin daukagu David Txabarri, Burgoseko zuzendaria. Bueno, David, el pelotón no da permiso para nada, ¿eh? No, la verdad es que todo el mundo quiere ganar, cada día están más difíciles las victorias y no dejan tiempo para nada. Hablando un poco de vuestro ciclista, el uruguayo Facunde. Pues es un corredor todoterreno jovenzuelo que va bien, está en buena forma, hizo buena Cataluña y no tenía que estar, pero al final ha echado un cable a los compañeros y se ha metido él. ¡Qué ricasco! Venga, hasta luego. David Etxabarri, Nafarra. Baina bai zail dago, oso zail dago. Iesaldiek aukera izan dezakete, Xabier, baina iesaldietan zaldi onak behar dira, bidea egingo bada. Eta lau baino gehiago esango nuke gainera. Pelotoi horri aurre hartzeko 6-8 lagun osonak, ondo konpontzen direnak, eta atzean ere zalantza eta horrelako kontuek egitea. Eta ezaugarri horiek ez dira betetzen. Atzean, itzuli batean, goi mailako 4-5 txirrendulari edo taldeburu eta haien taldeak ere sendoantzekoak baldin daude, itzuli txiki batean mintzat iesaldiek nekez lor dezakete euren helburua. Itzuli handi batean gauzak errazago izaten dira, atzean ere indarrak gehiago neurtu nahi izaten direlako, baina begira, ia nahi gabean minututa erdira jandu pelotoiak diferentzia orain ere jaitsierarako eta jaitsieran hemen ondo kokatuta ibiltzea beste helbururik ez daukate, baina kontua da, talde batzuk agertu direla, eskuinaldetik hor ikusten duzu EUA taldea Ayuso babesean hartuta, ezkerraldetik Kofidiko Jon Izaguirren taldeak ere hor datoz, Borak ez du burua utzi nahi, badazpada Mikel eta Ebenepoelen, Mikel Landaren eta Ebenepoelen Quick Step taldear ere burura gerturatu da, Ineosekoak ere hor daude, eta elkarren aldamenean, oie, gurpila ikusten dutenean, abiadura nahi gabe bizitu egiten dute. Inguru oso zaguna dituzte, hor peloti horretan diren askok eta askok, horren entrenamenduetako errepideak dituzte, goierritar asko da, peloti honetan. Otzaurtera bidean, hemen da, iesaldia eta minututeko langa ere botadu pelotoiak. Esan bezala alde honetatik Otzaurte ez da puntuagarria, gero jetxera luzea dute Zegamara. Intermarché, Kultureko taldea, beste hirurak talde gonbidatuak, Total, Burgos eta Euskaltel Euskadi. Eta beste abiadura bat ikusten da. Beste jo bat, beste intentzio bat. Eta seguruenik hor aldapa bera hasi aurreko mugimendu horrek jetxierarako prestatzea helburu dutela esan nahiko du. Jetxiera sigisagatxua dute, aurreneko zatian oso sigisagatxua. Eta azkarra, baina aurreneko zatia pasata, zuten gune luzetxeagoak, baina oso jetxira azkarra izango dute, Zegamara. Ez dakit telebistara begira egongo den, baina Erik Breukinek ingurua ikusiko balitu, oso oroitzapen onak izango lituzke, Euskal Herriko itzulia Zegaman amaitu zen urtean, bai goizeko zatia, Zegaman bertan amaitu zen etapa, Breukinek irabazi zuen, eta gero Zegamatik Otzaurte gainera egin zen kronoegoerare berarentzat izan zen. Urtea joan dira, 1988an gertatu zen hori guztia. Suikerbuik, inertzera, zahorreko Suikerbuik, Morenoren mutila. Azken bi etapak eta salkapen nagusia den eraman zuen Erik Breukinek 88. Ya minutuko langa botatu pelotoia. Orantxe, amaituko dute igoera, Otzaurteko igoera. Eta nahi gabe, harrapatuko dituzte. Castroviejo beti bezala gurdiaren aurrealdean jarrita lanean. Atzo Pitcocken, atzo bezaren egun Pitcocken baja izan zuen taldeak. Erlojupeko
saio egin gabe utzi behar izan zuen Pitcockek itzulia. Beno, hemen aldaketarik ez da, iragarkintza beste tarte da daukagu, eta hauxe da, unea proposa, iragarketara jotzeko, iragarketara bidean QR-a eta lehiaketa hor izango dituzue. Aitor Rosak 2002an zein itzule honditan irabazi zuen mendiko saria, hori da, gaurko galdera. Giro Anturrean edo eta bueltan lortu zuen mendiko mailotarekin amaitzea Aitor Rosak. Tarte labur bat eta beste etzenaldirik gabe jarraitu izango dugu itzuliko 3. etapa hau. On vous rappelle la descente technique avec pont étroit. Be careful that technical downhill with no section. El pelotón siempre continúa muy fuerte, siempre el descenso, el retraso, 30 segundos, repito, 30 segundos. Dernier regard de la tête de la course au peloton.
Venga da, otzaurten behera. Horrendik ere iesaldikoak aurren dira, baina horrentxe ja segundo gutxirekin. Gainean du lasterketa buruak pelotuiei luzea. Eta profil honi ja koskarik gehiena jandizkiote azken biak geratzen zaizkie. Hora berriko gaina eta Lizarrusti. Otzaurte, Gipuzko aldetik. Alderi luzeenetik, gogorrenetik. Eta hauekia bukaeran, haue laster dira Zegaman. Endate gozoa eramangarria abiadura hundien igotzeko modukoa. Gero igoko duten Lizarrustiren nolako tankeratxo bat badu. Etzan antzekoa, sigisagatxua, baina erritmo jakin batean ondo eramateko modukoa. Komplikazio tekniko handirik gabea. Eta lehorrean, eta giro argia, eta alde horretatik lasai gaur. Jendearen zatera alde derra, eta ez dakit eguraldiagatik izango den, edo behar bada afizio gehiago dagoelako, baina gaur uste dut Altsasun jendetzaldetik ondo oparo ibiliko dela, helmugagunea. Jende asko inguratu da orain pantailaren bitartez jarraitzen ari dira, lehen zuzenean ikusi dituzte txirrindulariak, eta urrun etortzen direnean helmuga izango da, eta izango da, segurazki hauen artean txirrindularientzat animo iurik zirraratxua izan baitaiteke, gaurko ailegaera. Beira Ineos. Ineos eta Ineosek atzo Carlos Rodríguezekin demora galdu zuen, 23 segundora sartu zen taldean. Ailegatu zen Carlos Rodríguez bera ere, haue Jaiterren aukera izango dute. Arkita garbi. Jaiterrek iaz etapa bat kendu zion itzuliari aurrenekoa, bastidakoa. Jaiterrentzat etapak dira, Jaiterre Lizarrusti ondo dela pasa behar du. Mendate gorxagoak ere pasa izan ditu aurrean Jaiterrek. Ni uste Ineosek gainera normalean lana oso ondo egin izan du eta atzo eroriak eta izan ziren eguraldiak asko nahastu zuen, baina antolaketa aldetik behar bada euren ohituratik kanpo ibili ziren eta ezakit zuzendaria pixka bat serio jarri diren edo haserretuko ziren, baina gaur ja ikusten da ez atzo bezala Brandon Rivera bakarri baizik eta 14 lagun aurrean jarri direla eta esango nuke gaur ja modu serioagoan hartu dutela lan egitearen ardura hori eta gaur ez dutela inolako deskuidorik. Zeamako kaleetan da, lasterketa burua, Fuxe buru jarrita, Fuxe bide irekitzen. Zegamak ere izan zuen, txirrendulari profesional bat, 80. hamarkadaren erdiparean. Iñaki Arrieta, 85. urtebete edo horrelako zerbait egin zuen, baina afizionatu mailan, Jokin Mujikaren eta kontrario latza izan dagoa zen, mendatetan eta ondo ibiltzen zen eta garai batean egiten zen, Arantzazurako igoera, han lortu zuen nik uste dut bere posturik onena, Iñaki Gastonek irabaztako hartan, kronoigoran 3. postuen salkatu zen eta gero salkapen nagusian 4. Eta Aitor Perez Arrieta bestea, profesional izana, eta horrentxe, erdigunean, Zeamako erdigunean, Aitor Perez Arrietak ere urte politak izan zituen, Valentzian, Frantziako turrean, iesaldi ona garabatu zituen. Maila ona izan zen Aitorrek, oso maila ona. Hoxe duzu Zegama. Bai, zer diozu, eta Otzaurtetik Zegaramako jetxira benetan teknikoa oso, eta Zegamarako sarrera errepidea estutu egiten eta arriskutsua dago. Eta Zegama gero bestalde ezaguna izan zen, Barrain Lose bere bigarren hoitza bertan izan zuelako. Manolonean. Bai, kanpotik ikertzen zitutzen txirrendulariak, afizionatu mailan hasi ziren ohituro horrekin, eta Segoviatik, Abilatik, bai, eta lasterketak 2-3 egunetan jarraian zituztenean, hemen Euskal Herriko txirrendulariak ere, bertan izaten zituzten, eta urte askotan, hasi Pedro Delgado eta Arroyo eta Aieranak, eta gerora, San Roman, eta Villanueva, eta Txaba Jimenez, eta beste hainbat ere, Lastras, eta hainbat hor ibilitakoak eta ia hor neurri batean ere urte batzuetan bertan hazitakoak izan ziren. Etxean bezain ondo. Pakok jarraipen eman nahi dio ahaleginari. Besteak ia pelotoiak harrapatu ditu. Beste hirurak bildu ditu pelotoiak eta metro batzuk hartuta Intermarxeko gizona. Pako, baloia, Rokurre herrikoa.
Eta urtean Milano San Ramon ikusi genuen, berta kapoan gora, pelotuaren erdian, bera bakarri, joan zen hankaz gora. Don Pako. Sailkapen nagusian 2 minutu galduta da. Zegamatik, segurara bidean lasterketa orain. Kontrako bidea hemen, Zegaman amaitu zen etapan, egin zuen lasterketak. Solen zen etapa garailea, Soker Ezpanago, karrerarekin irabazi zuen. Orduan, gainera, Osabiaga, sakanatik, Lizarrustitik barrena, atauna jetxi eta kontrako norantzan, gaur egiten ari diren bidearen kontrakoan. Izan zuen etapa amaiera lasterketak eta helmuga esan bezala Zegaman. 85ean. Rolfson zen egirazteko urte hartan eta Abrano Lano ja ordurako lehendabiziko postutan zen 4. sailkatu zen. Eta ondo gogoan daukat oraindik. Lizarrustien kifosatik gorako aldapatxoan nola Javier Palazinek denak atzen utzi zituen, azken unean eskartin sartu zituen gurpilean eta egoaize atzetik zutela marka harrigarri egin zuten Lizarrusti gainetik eta ungo irteera gaina. 60ko abiadura izan zen bataz bestekoa egun hartan, biek egin zutena. Eze alde eta ibilbidea beruntzako joerarekin. Eta Palazine gainera inguruak, etxeko sukaldea bezala ezagutzen zituen. Birrukonia zuzengune bihurtuta, ia. Birrukone bakoitza nondik nora eta nola hartu behar zen ondo jakinda. Konpako. Intermarxe gara moduzko demoraldia darama, Intermarxe demoraldi onaskoak izan baititu, berezik azken biak, garaipen handiekin, aurten baditu 4 garaipen politena, esan nuke, lesaminekoa duela, Lorenz Rexekin lortutakoa. Demoraldia hasieran Australian irabazi zuten, gero Mallorcan ere bai, eta Mallorcan irabazi zuen Dixenek lortu zuen Algarben, etapa bat. Ahalegintzen ari da, baina lehen uste dut laukotean lortu izan ezin dutenak gizon bakarrak are eta zailagoa daukala. Eta behin azken 54 kilometrotan sartuta pelotoiak ere, orain arte izan ez duen borondaterik ez du izango. Oberako baino txarrerako gehiago, txarrerako ulertzen den, bere helburua betetzeko are gozkorrako jarriko da eta lehen ere ikusi dugu bora taldeak. Sailkapen nagusian mugimendu askorik ez zateko alako itxura ortodoso bat eman dio pelotoiari, baina gero etapa garaipena dago jokoan, eta horretan Movistarrek eta Ineosek ahalegin berezi egiteko gogoa erakutsi dutelen, eta hemendik helmugara bitartean ez zait iruditzen hori aldatuko denik. Areagotu baizik. Iesaldia galderik handiena, 4 minutuko izan du. Minutu, 4 gizon, eta honetan bakarra geratzen da, eta orain lan handia dago. Eta zaila, hemendik aurrerakoa ez da erreza. Urrungo igoera, Olaberrikoa ez da luzea, baina baitentea. Min ematen du, min pixka bat ematen du. Bakarri doanari handia emango dio. Pakori, egun guztia aurrean egin eta gero sartzen denean, jurretik gora abiatzen denean. Garapen aldaketa bortitza eskatzen du behintzat. Oso tentea ez da, eta luzeare ez, ura istan baten aterako dute hauek, baina komplikazio tekniko bat badauka. Orain arte garapen oso luzekin ibili dira, platen handia azken kilometro hau eta meintza batere kendu gabe eta koroari txikienak dantzatuz, eta gero bapatean platera txikia eta pinoietan gora 21, 22, 23 horrelako zerbait mugituko du segurazki normalean ibiltzen diren kadentziarekin ibili nahi baldin badu behintzat, baina uste dut atzera begiratu eta zer datorkion ikusi duela eta jan kaltsatzeko eta kamerari ere agur esan dionez egin beharrekoak egin ditu. Bai, hor pasa berri duen aldapatxo horretan ja hanketako mina handia izan du Pakok.
Autoarekin hitz egiten ari da, pelotoia gainean du, honen bestez 42 kilometrora amaituko da. 3. kilometroan hasi den ihesaldia, gehien iraunduena, Tom Pako. Jarrepiketa. Iara iztarrak astinduz, Pako. Iztarrak astigatuta dituen adibide dela esango nuke hori. Astigatuta izaten dituztenen ere, askotan ez diete inolako igurtzirik eta ezer egiten, eta horrek horrela aurkitu dituenerako edo kolpetxo horiek eman dizkienerako. Nekea, guk somatze ez dugun eta askotan gutxiesten dugun nekea sentitzen dute txirrindulariek. Ia une oro gainera. Ahalmena bezain present dagoen ezaugarria da nekea. Etapa bateko azken kilometroetan. Pelotoia bat eginda eta mailotoria ondo kokatuta. Primoz Roglic gogoratu itzuliaren historian 6 gizon dira hasi eta bukatu mailotoriarekin egindakoak. Aurreneko ekitaldian Pelizierrak egintzen hori. Ondoren Jose Antonio González Linares, Kantabriarrak, bitan lortu zuen Linaresek. Hasi eta bukatu hori egitea. Aurrena Kelik, 84ko itzulian egin zuen Irlandarrak. Rominger, Suitzarralk, 83an egin zuen, gauza bera, Jalabertek ere bai, 89an, eta hori egindako azkena Kontador izan zen, bitan lortu zuen Kontadorrek ere, Linaresek bezalaxe. Espainiarrak 2008 eta 2014an egin zuen hasi eta bukatu horiz. Geroztik, inorkez, 10 urte pasa dira, eta hori egiteko aukera paregabea hauten Roglicek du. Aurreneko erlojupekoan mailotoria jantzi zuen. Ja, eusten dion. Bihar ikusiko da segurazki favoritoen arteko kontuak nola dauden. Erlojuaren kontrako saioak aztarnaren bat edo beste utzi zigun. Gehientsuenak oso modu berdintsuan daudela. Roglic izan zen nolabait ere koska bat gorago kokatu zena. Eta ez soilik irabazi zuelako, baizik eta nola irabazi zuen. Helmugan izan zuen deskuido edo erratzeark 5-6-8 segunduko atzerapenak ekarri zion gutxienez eta atera zituen diferentziak handiagoak izango ziren, beraz horrek erakusten du beste guztiek baino saio askoz hobea egin zuela. Eta hori bihar berretsi beharko du, bihar ja mendate serioak izango dira, ez oso luzeak, baina untzilak eta gero gatzagak berezik. Ara. Eroria eta erori Roglic dago. Mailotoria dago. Zutik hor, irudietan eskubialdean, Primoz Roglic bera dago. Txomin Juaristi da, Euskaltero Euskadikoa, hemen Primoz Roglic. Batxibira horrein aldemenen duela, eta buruari eutxe egiten dio, behar bada buruan hartu du kolpea. Erdiz zorabiatuta. Bai. Eta hor protokoloa ea zertan erabiltzen duten, eskuineko hankari eusten dio, hankazurrari. Eta orain komeriak, orain mediko etorriko zaio, ea nola dagoen eta ikusi egin beharko da. Ez duen ezer. Sustuan geratzen den. Mailotoria, beste batzuk erori dira, esan bezala Euskaltero Euskadiko Txomin Juaristi zen hor, lurrean zegoen bestea Jorge Azantzanen. Juaristinen gana joango da. Ez Juaristi hor dago. Eta Roglic oraindik zutik. Segurazki lasterketa moteldu egingo da orain, pelotoia ez batere harritu orain gelditzea. Liderrak erori bat izaten duenean eta lasterketa oraindik bideratu gabe zegoen, esan nahi dut itxu-itxuan sekulako abiaran jarri gabe, uste dut pelotoiak hanka pixka bat altxako duela eta inork ez duela egoera honetatik probetxorik atera nahi. Hori da uste dudan.
Antzeko egoerak, behin baino gehiagotan bizi izan du Roglicek, Maiot horiarekin izan eta erori eta... Paris-Nizan bat deigarriena, 3 etapa garaipen lortu eta gero Paris-Nizan 15. postuan amaitu zuen, hankaz gora ebilizela. Eta finen ere bai, alegia maila handiko probetan, ulturreko itzulietan. Orain ikusi beharko du, ea ez gorputza baizik eta buruak edo nola erantzuten dion. Lazkao zeharkatzen ari dira. Ez? Jurre orain. Hori da, jurre bai. Olaberriara bidean. Hola pena hau. Eta ea Olaberrian eta orain zer, ez zait iruditzen inor mugituko denik. Uste dut, horrelakoetan, gehienetan behintzat, txirrendularitzak oso kirolege honez jokatzen du. Ez da, kirolege esan behar den, baina gizalegez behintzat jokatzen du eta baina ere. Lasai pelotoia. Alde horretatik, Nik uste dut, Roglic pelotoiratu arte eta pelotoi buruan berriro ikusi arte, inork ez duela aparteko intentziorik izan. Zandakoa, ez duen ezer, behar bezala lehiatzen jarraitzeko moduan den Maiot horiaren jabea Binego, hor da bien bitartean, Jonas Binego, bai hemen jakitun dira. Liderra falta dela, erori egin dela eta liderra sartu arte, itxaron egingo dutela. Olaberrian gora, itzuli askotan, ibili da inguru hauetan eta mendate honetan ere bai, askotan, urte batean 3 ere bai igozuten hau. Orain horrena 2019an igozuen itzuliak. Gari bravo! Azkautarra izan zen lasterketa buruan, iesaldian. Urratu harin batzuk bakarri dituela ematen du. Elastikorik, kuloterik, alderdi honetatik behintzat ezkerraldetik ez du hautsi, eta odol jari ondirik ere ez dauka, baina kolpea beti kolpe. Eta kolpea bazirudien une batean buruan ere bazuela, berak egin dituen keinuengatik buruari eusten zion eta holako, ez du izango zorabioa, baina lausotzeren bat edo izan ote duen. Minutu eta 2 segundora Roglic. Nik uste dut ura torpeleratu arte lasai joango direla. Gainera orain pelotoiak lasaitzeko erabaki hartuta norbait mugitzen hasiko baleritz, oso txusitzat hartuko luke pelotoi osoak eta txirrendularitza munduak. Eta futbol partidetan baten gine hartu eta baloira kanpora botatzen denean bezala xedoa orain pelotoia. Roglicen aipamena egitearekin bat, izan da erorikoa. Hortan ari ginen. Hasi eta bukatu hori zegindakoen zerrenda aipatu dugu eta aukera paregaba duela Roglicek esan ere bai eta urrengo irudian horra saldu zaigu lurrean. Primoz Roglic, buru hori helduta. Hauxe da Olaberria. Eta giro ederra eta jendetza errepide bazterretan. Etxera ere laburra dute, Lazkaora, bizi-bizia, ordoa Roglic, bi taldekideren babesean, Juariste ere hor dute. Oraindik 2 minutu eta 12 segunduko atzerapenarekin. Bueno, Olaberrian ez errez. Eta noiz egiten duen bat orain pelotoiarekin ze Lazkaotik atuna laster egingo dute, Lizarrustin. Gero egia da, Lizarrustik gerturatzutakoan bizitzen hasiko da, esan dut, pelotoiak hankaltxa du, baina ez da helmugara arte lasa etorriko. Roglic berak ere alegin bat egin beharko du, lehen bailen, peloto iratzeko, bestela nahi ez da ere, hasiko dirazeten, hau baldator edo ez dator, eta kilometroek aurrera egin ala, pelotoian lehiarako gogoa bizitu egingo da. Eskuinaldea dauka askozen markatuagoa. Eskuin belanburu hori eta odoletan dauzka Primoz Roglicek. Kadentzia hundiarekin dua orain, baina eskuinaldea erori da, eta eskuin belanburua eta odoletan dauzka. Baina halako min keinurik edaztu egiten, aurpegian eta bintzatzen zer antzematen. Ez aldu ezer izango Roglicek. Hala hasi itzulia eta... Bai. Itxura batean
itxura batean ez du ematen aparteko larritasunik duenik, hori ere bai, beroan. Kolpe bat txikia izan dakoan ere beti izaten da kolpea, eta hor mikroausturak edo austura txiki-txikiak izaten dira, giharretan, kolpe handia marra hartu ezkero barruko organoek ere zerbait sufritu egiten dute, eta askotan ematen duena baino gehiago kostatzen da gorputza puntu-puntuan edukitzea. Golaberria gainean. Eta galdapa bera orain, Lazka ora. Lazkaon izango dira, Fermin, edo? Lazkaon hori da, hau egetxita. Roglic da oraindik, hortxe Lazkao. Lazkao, Gari Bravo aipatu dugu lehen, hemen Olaberrean lasterketa buruan izan zela, 2019ko itzulian. Lazkao izan duen azken profesionala, Gari Bravo. Eta orain, ingurukoa Xabier Berasategi da, hemen pelotoian. Lazka saidoa, Lazka orain behar bisita izan ditu Euskal Herriko itzuliak. Eta gero Lazkatarrak, azkaratetarrak ere bai. Lazkaon Jen Boit irabazia da. Bai. Lazkaon Bobby Julik ere irabazi zuen. Joni Weltzek ere bai, Juan Fernandezek ere bai. Edarko bebizi-bizia hemen ala. Ja, tango bide hartu dute hauek. Ja, bai, bizitzen behintzat. Gorakoan ez bezala, ja, Castrovejo garrimo pikin bajarri dio pelotoiari. Orain, Akiakoskitze egiten ari da autoarekin. Ja, Roglicek egin beharko du. Hemen oso serio ez, bestela hemen segura aski azkarrago joango ziratekeen, baina lehen adineko berriketarik ez dago. Uste dut, Roglicen zain egoteko denbora hori neurri handi batean behintzat pasa dela. Ez dute uzkaldu nahi, ez dute haren eroria baliatu nahi, erabat jokoz kanpo uzteko, baina, esan diote, bera ere mugitu dadila, peloto iratu nahi baldin bada. Lasaitu da bain, berriz ere, pixka bat. Kiakoski autoan aritu den horretan, autoarekin izketan, esango du, hainbesteko presarik ez daukagu, behar bada lasaitu, baina diferentziak ez du bera egiten, 2 minutu eta 10 segundu atzerapenarekin jarritzen du, bere horretan. 100 kilometrora, erori da Roglic. Eta geroztik atzetik da, eta 2 minutuko atzerapena gortxe segitzen du. Bai, eta pelotoiarek ikusten baldin badu, diferentzia hori ez dela jaisten, eta ez dela pelotoiratzen, kilometroak bota ala, lehiarako gogoa, etorri ingo zaie. Eta beharra ere bai. Zeren gutxiren baitan egoten den askotan lasterketa bat. Berriki izan ditugu eroriak albiste Flandrian barrena 10 lagun erori eta bereziki Wout van Aertek izandako ondorio larriengatik, eta orain liderra, eta liderrak horrelako zerbait goraberaren bat izaten duenean askoz ere arrabotsa handiagoa sortzen da, duen esanaiagatik, eta Roglic'i begira zer gertatu zaio. Itzule hasieran, Tom Pidcock erori zen. Alege, izen handia duen beste bat, geratu zen ezertan asterako, lasterketatik kanpo. Gaur liderra erori da, eta 2 minutuko atzerapenarekin, Primoz Roglic talde txonetan da. Hor da, Primoz Roglic. Eskuinaldeko mokorralde hori begira, eta belauna eta eskuinaldea hor urratu desenteak ditu, eta belaunean kolpea ere bai. Eta hor kolpea dago. Guk antzemate ez dugun mina seguraski izango du, eta sorbaldaldean ere bai. Kolpea nahikoa serio dela esango nuke. Eta moirudiak hemen. Eta ara, ataungo domoa. Ataungo zer? Ataungo domoa, Xavier. Geologiaren ikuspegitik
inguru honetan dagoen egiturarik bitxiena da ezkoate, anatzean txindoki. Domoari buruz gainera oraintxe argitaratu berri dute liburu bat. 15 kilometro kuadroko zabalera du. Herri osoaren lurrazalaren laurdena, domoa. Aitzarte ingurua. Hemen arrobia, gari bateko arrobia, gentil baratza. Bertan, arrobiaren gainean geologia interesdun leku bezala dago, izendatua, domoa. San Martin auzoa hemen. Eta giro argia, bazterrak behar bezala ikusteko, eskertzen den zerbait da. Lasai, pelotoia lasai, minutu eta 50 segundoko atzerapena. Primoz Roglic liderrak. Hemen Roglicen taldea. Eta sarreran hauek. Beste taldekide bat ere zain gelditu zaio, eta orain iruditu aurretik Primoz Roglicek eta atzetik kuadrilatxoa. Hemen Gonzalo Serrano dabil, baita atzean. Atzo aurrean ibili zen, Madrildarra. Amabi lagun. Hemen itzuliak etapa maierak izan ditu. 80ko hamarkadan Jarmanek irabazi zuen. Gerora Luis Leon Sánchezek ere bai. Azkeneko Luis Leon Sánchezek, 2009an. Lasai pelotoia, pelotoia itxaroten ari da. Oraingoz itxaroten ari da. Ja, diferentzia ere gertuago. Minutu eta 40, minuta erdira badarama. Behar bada luze baino lehen, oraingo geldialdi honekin sartuko da. Baina sartu bezain pronto, bizkortuko da erritmoa. Ea gero Lizarrustin gora, non ikusten dugun Primoz Roglic. Gaur ere hankaz gora. Badira txirrendulari batzuk, sarri erortzen direnak. Eta askotan esaten dugu. Lastima da horrelako hitz gogorrak egitea batek patu txarrori izan duenean, baina ez da soilik patu eta zorte kontua, edo konzentrazioa, teknika, deskuidoa, Roglic ere dezente erortzen den gizona da. Lasai pelotoia itzuliko 3. etapa, Arrondon orain. Eta hurrengo auzunea, Arin berria gauza. Decathlon taldeko gizonak ere buruan. Beraz, Lapeirak atzo ez ezik gaur ere, bere buruan inen itxaropena badauka. Eta Lapeira sekulako gorputzaldia bizitzen ari da, orain dela 15 egun estrenatu zuen denboraldia, 2 garaipen jarraian lortuta, Luar inguruan. Eta gainera min eman zionan orduan esan zenak, Frantziako kopako 2 lasterketa izan ziren, atzo Bingen Fernandezek ere esan zigun hori, halako kritikatxoren bat egin ziotela, alegia maila kaskarreko lasterketak izan zirela hiek. Eta atzokoa erdietxita Lapeira berak ere esan du, orduan hori izan zutenak, orain hau segurazki isilik izango dute. Gauza handiek irabatzeko gaitasunare badudala erakutsi dut eta Euskal Herriko itzulia. Olatu harrapatuta dabil, Paul Lapeira, olatu hona. Ardeni begira itxaropentsu gainera. Aste betean 2 garaipen lortu zituen. Eta orain 2 egunetan, alegia aste berean 2 garaipen, eta orain segidan hau. Eta hoia maila handiko garaipena da, bere palmareserako, ulturreko aurreneko hau izan baita. Hasiera batean gainera etzekien seguru Ardenetan izango zen ala ez, eta oraindik ez omen diote erabazi urtatu, baina erakutsi omen du orain gorputzaldiek kirol maila eta ezaugarri fisikoak badituela lasterketa horietan ondo ibiltzeko. Beraz, talde gehientsuenen nolabait ere bizkarrezura markatuta izaten dute helburu nagusi eta probari garrantzitsuenetarako, baina beti goten da lekuren bat, txirrendulari bat edo bestearentzat, eta aldaketa txiki horiek halako malgutasun bat izaten dute eta Lapeira sartu dezakete Ardenetako klasikoetarako. Minutura gerturatu da, Roglicen talde txoau, ea Lizarrusti igotzen hasi aurretik. Sartu behar du, bestela Lizarrustin eta... Lizarrustin ja erritmo uste dut bizitxago izango dela.
Hor Jonathan Lastrare hor dabil. Omar Fraile ere bai. Gonzalo Serrano hau. Teorian, Alex Aranbururen sprint bideratzailea. Euskaltel Euskadikoa horrek usten ari garena. Fuxe izango da. Ia zenbakia ikusten diogun. Joalist ikusi dugu, momentu batean erorita. Ari ere bizikleta aldatu diote. Autoen errenka darrapatu dute eta hor autoz auto. Segurazki errazago ingo du aurrerako bidea. San Gregorio. Hemen ziklistarik ez, Xabier, hemen pilotaria daude. San Gregorion afizionatutan lasterketa polita egiten zen. San Gregorio saria, irailean. Atención, por favor, coches que van en el convoy respeten el retorno de los ciclistas después de la caída. S'il vous plaît, à tous les voitures qui vont dans le convoi, respectez tous les coureurs qui rentrent après la chute. Please, to all the team manager, please respect to all the riders that are coming from the crash. Thank Eta you. ari dira horretan, ari dira. Errespetuz eta normalean gainera erori baten ostean aurkaria den txirrendulariari ere babesa ematen diete zuzendariek. Fuxe da, atzeko taldean doan Euskaltel Euskadiko gizona iesaldean ibili dena, Zelanda berriko mutila. Mantxo pelotoia, 40 segundora, Roglic une honetan. San Gregorio ergone izango da urrengo uzoa. 34 kilometro geratzen zaizki Elizarrustin gora hasteko. Basartu eta auskoa berriro ere estuantzean eraman beharko du Primoz Roglicek. Behin pelotuaren ipurdira ailegatzen denean, ja abisua emango diete zuzendariek txirrendulariei eta txirrendulariak barruan eramaten duen zu hori erakutsi egin nahi izaten du. Horra gauza bada zuzendariek esatea, bueno, lasa eta auta beste, baina halako eutsi ezin duen eta kontrolatu ezin duen berotasun bat eramaten du txirrendulariak garaipenerako dagoenean edo hasiera batean behintzat agindu hori denean, eta hori Roglic sartu bezen pronto uste dut ikusiko dugula pelotei burua. Sartu egingo dira, ja asko ari da gerturatzen taldetxoa. Goratu nahi dizuet, Euskaltel dokumental bat ari dela prestatzen. Euskaltel EITB-rekin elkarlanean dokumental bat ari da egiten eta irudiak baldin badituzue, errepide bazterrean grabatutako irudiak baldin badituzue, gustora jasoko dituzte euskaltel.eus atarian zehar marra marea laranja jarri eta eskertuko dizkizuete irudiak. Laster dira. Ergoiena. Bueno, hortxe da. Kitxo. Hemen aurrera. Orain leku egin behar diote eta aurreratu egin beharko du, Eta ja zer moduz modatzen den. Hori da. Hor sua pizten denean, zer moduz izaten den erantzuteko. Gaur ez dakit, helmugan Alfonso Arroyo garrapatzeko aukerarik izango duen, aurreko egunetan oso aldarte honean ikusi dugu, beti bezain kiroltasunez, gaur bekokia ilunago izango du, seguraski izan duen eroria dela eta. Ergoien auzoan egin du bat, Roglicen taldetxoak pelotoiarekin eta orain ja hor piztu behar dute agudosua. Sartu da eta atzen gelditu da, baina aurrera egin beharko lukete horien, bestero hor leku txarrean doa. Pelotoia gorein erritmo ez dut egingo du eta. Autoarekin hizketan ari da. Betaurrekoak ere, eman dizkio taldekideak. Hori ere bitxia da, betaurreko eske dabil. Sobrero, Italiarra gelditu da oinatzea. Bai, Sobrero eta Bugman izan ditu. Onaino bitartean
laguntza eskaintzen. Eta orain Urgarra joan Sobrero. Urgarra joan behar dituen gauzak emango dizkiote Roglic'i. Zan bezala, laster dira Lizarrustingora. Leku txarrean dago, Roglic. Leku txarrean dago. Pelotoi ez zaigu iruditzen ere bat hautsiko denik ez da gutxiagorik ere, baina aurrean joateko modurik egingo balu, geroago erosotasun gehiago. 6 kilometro pasatxo. Bataz besteko ez da postera llegatzen, antzekoa da oso gainera, penditzik altuenare, handienare zortzikoa, eramangarria da, baina pelotoia luzatu egingo da hemen. Eta atzean ibiltzea komeni ez da komeni izaten. Oso igoera sigizagatxoa du, Lizarrustik. Beno, kasetan da, itzulia kasetan. Gare bateko zikliste beti kaseta esan ezkero, kaseta biraje, erantzuten zuten, Saiaga. Gare batean bidoi bat jartzen zuten hor. Zuk ezagutatzen zure garaian? Bai horixe? Bai horixe? Urkilako bidea egin zutenetik, ia kaseta biraje desagertu baitzan? Biak ezagutu genituen. Bidoiari buelta eman eta gero Urkilean gora ere bai. Aspaldiko garen seinale. Ondik hemen mintzat, errenka benik. Beno, hauek hasi dira, Lizarrusti gotzen. Lidl eta Ineos pelotoi buruan, eta Bisma ere erne. Atzo oso konzentratuta ikusi genuen Jonas Binego, bereziki ezpeletako tarteko helmuga ailegatu zenean, eta Ingan Sarien lapurreta hori izan zenean oso ondo kokatuta ibili zen txirrendulari Danimarkarra, aurten inoiz baino gozetiago dabilela esango nuke. Aldekide bat galdu du gaur, Bentolet, ez da abiatu. Atzo aldamenean Van Bele gazte izan zuen. Eta Lidlekoak erne, hor dute Eskirmose, zelkapen nagusian hor 10 segundora. Eta Danimarkarrek gaur ere badu esperantzaren bat, Roglic pixkanaka Alfonso aurrera egiten ari da eskuinetik. Ari da. Poliki ordoa. Maiotoria. Aurretik bit aldekide eta beste bat atzeti dituela. Bidea erekiz. Eskuinetik. Taldekide leku egin eta gero berak pasadizua duenean aurrera egiteko. Buchmann eta Schachmann. Lizarrusti orain urrena itzuliak 2019 igo zuen. Iesaldi izan zen, Zumarragatik abiatu zen etapa, Gorraitza joan zen etapa. Beste Gari Bravo joan zen iesaldian Julian Bernard, hemen den Frantziarra izan zen lasterketa buruan iesaldian. 2009an bestaldea, tonen itzulia hasi zenean, Aitor Hernandez izan zen lasterketa buruan, Gorka Izagirrezen, Aitor Hernandezekin batera iesaldian. Eta Lizarrusti itzuliak aurreneko zigo zuenean, Txomin Peruren izan zen lasterketa buruan, 1974an. Mendiko Turreko saria irabazten urte berean. 5 kilometro gailurrerako. Hauxe da Lizarrusti, eskuinezker, sigisaga. Penditza hundirik gabe. Tarteka oso zoru honarekin, orain bezala, beste batzuetan zulo gehiago dago. Baina mendate eramangarria. Osoa. Oso etzana, eta norbait egondo ezagutzen duen mendatea. Alfonso eta gehiena Prater handian, seguruenik, hala? Bai, horixe da, bai, oso etzana da. Oso eramangarria. Hauentzat. Eta hauentzat, guretzat, Fermin, guretzat, Fermin. Gok Prater txikia behar izaten baitu. Bai. Gaur egun daiko daukogu, igotzarekin, Ineos eta Fisma, pelotea gidatuz. Eta Roglican, orain txikusi dugu momentu batean irudietan ezkerraldean, bazter-bazterretik aurrera egiten ari da. Segitzen du, postuak aurreratuz, Igor Arreta hemen eskubian irudietan. Igor Arreta gero ondo ezagutzen ditu zoko hauek. 11 kilometro egindako izango da honezkero Igor Arreta inguru hauetan. Eta egiteko dituenak, ondo dela.
Ez dago mugimendurik, Lizarrustin. Oso da pelotoia. Oso, lasai ez, baina aparteko zakarkeriri gabe, alegia ritmo aldaketarik eta ez dago, Jonathan Castroviejo jarritako ritmoan hortxe denak, gurpilean jarrita. Bai, abiadura handixia marra izanik, babesak ere bere garrantzia badu eta horrelako mendate batean esfortzu oso muturrera eramate ezbaldin bada, luzetzea ere zaila da. Potxio hau baino laburragoa da, baina zaitasunez penditzez antzekoa, eta pentsa antze luzatu izaten den. Abiadura izugarria izaten delako, han 40 kilometro orduko abiadura igotzen dute, hemen 10 mantsoago doaz, baina 30 kilometro orduko abiaduran, babesa asko antzematen. Eta hauxe da, tarterik antzematen da behintzat. Usabiaga hauxe da, Lizarrustiko, puskari gogorrena. Tarte laburra. Euneko zortziko dagoen tartetxo ere. Hor, Roglic. Ja eskuin bazterra utzi du, baina ja pelotoi bururatu delako. Aurkariak eta segurazki begibistan izango ditu, bineko eta batzuk aurrera tuxiago daude, Ebenepol ere bai, baina begibistan dauzka bintzat eta... Indezala aurrera, Ez du ematen inolako arazorik izango denik. Alba du bintzat, indezala aurrera. Jardadila, bineko Ebenepol eta hauen gurpilean. Hor ja tartean sartu da eta nik uste dut ontzat ematen duela orain daukalekua. Aurrerago joan nahi izan balu lehen bezala eskubitik jarrituko zukeen, baina hor ja erdipare horretan dago, begira hortxe erdian, elastiko horiarekin, batzuetan bismakoa dela ematen du, ez dago desberdintasuna handirik kolore tonuan, baina hortxe, orain ja sartu denean, hortxe Primoz Roglic, zutik jarrita, eskuin mokorraldea erabat urratuta, kulotea utzita, eta bera jakingo du, horrek zen min ematen dion. Azala erretzeaz gain, kolpe horrek ezurduran eta gierretan ere utziko baitio. Oso larririk espaldin bada ere, ondorioren bat edo beste. Sepkus taldekidea dur, aurrean. Batial dabil Sepkus. Sepkus. Taldekide hoia. Binegoren morroia da, Sepkus. Roglicek beste morroi batzu dazka gaur egun. Hemen Hindley, giro irabazteko gizona, mendatetarako behintzat, talde langilerik sendoena segurazki. Primoz Roglic izan ez balitz, boraren lidertza eramango zukeen Australiarra. Atzo atzeratuta sartu zen Joni Zagirreren taldean, 23 segundo galduta. Era Ayusoren ondo datorren. Ayuso, ez duzu ikusiko, UAEko elastiko zuriarekin, gaztenaren saria soinean daraman elastiko urdinarekin baizik, UAEko taldeki baten atzetik. Erne txarrin esprina dukagu, gainsariarekin. Igor Arrieta gaurrera izea jaten. Ayuso gaurreti duen txirrendulari gaztea, hemen sakanakoa. Sakanan dagoen eskoletako batek, Aralar txirrendulari elkarteak 8 bat profesionalintzat aterako zituen, segurazki aurrenekoa Javier García handia izango zen, eta gerora Jose Luis Arrieta, Igor Arrietaren aita, Egoi Martinez, Gorka Berdugo, Javier Etxearri, Joseba Larralde, Josu Etxeberria, horiek dira Aralar txirrendulari elkartetik ateratako profesionalak, eta lehen ikusi ditugu, Aralar taldeko txirrendulari gazteak. Josu Etxeberria aipatu duzula, Josu Etxeberria istripoa izan zuen, Kajarruralekin dugu, Josu Etxeberria geldi dago. Bera iterre txirrendulari izan zen, baina burundan ibili zen, etzen profesionaltara llegatu, baina afizionatu hona izan zen. Eta txirrendularia, korrikalaria. Beobiatik Donostiarako irabaztakoa. Pelotu oso osorik, Lizarrustin guruak eta Aralar. Aralarko gailurrak, han urrunean. Gaineta Malkorri Uarrain izango dira. Gutierri, urrena. Iberdolaren posteak izendatzea bakarri falta zaizu Fermin. Hoi ez dute goitizenik edo.
Oiek ez, baina hemengo zumait pago bataiatuta dauzkate, Sobega? Hau, Menges. Eta pasidan mugitu da. Puntu batzuk hartu ditu. Otxondon, izan da lasterketa buruan gero jarraipena ematen ahalegindu da, baina pelotoia gainean izan du eta azkenean. Ez du lortu, Hego Afrikarrak bidea egitea. Urte honak izan zituen onak, distira undiri gabekoak, baina onak. Oso onak. Turren aurrengo hamartan bitan ere bai. Erregulartasun handia izan duen gizona da distira gutxi ordea. Ibili denerako gutxi irabazi du Mengesek. Eta ja, bastante itzalia da bilera esango nuke. Bai, ja bere eginda dago. Honek arazoak pisuerekin ere izan zituen. Izugarri argaldu nahi izan zuen eta alako anoresia puntu bat ere bai indarri gabe gelditu zen eta hor bere errendimenduak hainbat gora bere izan zituen eta gero ja arazoiek konpondu zituenean hobetosiago ibiltzen eta hasi zen, baina bai, orain 32 urteko txirrendulari honek hainbat gora bera izan ditu. Hego Afrikarra 2013an egin zuen debuta eta garaipen oso gutxiko txirrendularia izan da, baina lasterketari garrantzitsuenetan postu on asko lortu izan dituena. Espainiako bueltan Les Praeresen etapa garaipena lortu zuen, Apeninetako Giro irabazia da, Kopi Bartali astea eraman zuen sailkapen nagusia eta hango etapa bat ere bai, eta gero zeuk esan duzuna, Turrian birritan 3 zortzigarren egina da, Espainiako bueltan 10garren ere bai, eta hori egiteko maila oso honeko txirrendularia izan behar da ezinbestea. Iaz, Turra utzi egin zuen Morzingo etapan, 14garrenean, Lepauze jautxita. Etapa hasi eta gutxira, erori zen. Beste 30 lagunekin bai, hori gondia izan zen, etapa hasieran. Gizona bitzulian, Fermin 6garren izan zen, Valverde irabaztako 2017ko ekitaldia. 6garren itzulian. Beno, mendiko sailkapena helburu duela Luis Menges, pelotoiari aurre hartuta Lizarrustin. Sailkapen nagusian oso atzeratuta dago, 2 minutu eta 22 segundura, eta horregatik ere pelotoiak ez dauka zertan kezkaturik. Lehen horregatik aipatu dugu, Jon Izagirre dagoen lekua, ez dela bat ere leku erosoa, iesaldietan eta murgiltzeko. Hau ere 21 segundura egon izan balitz, ikusten da, oraingo mugimendu ez dela serioa, baina 24 segundu beti ere errezelo gehiago sortzen du, 2 minutu eta erdira dagoena gaina. Eta hemen errepide bazterrean, Lizarrustin gora, kirolari bat ikusu, Fermin, Jonander Albizu, pilotaria. Zelari hundia, Albizu, esan dugu lehen, San Gregorio, pilotari nauzoa dela, Albizu eta Beñasenar, dira gaur egun profesionala, gero aia auzoan iraitz Zubizarreta, Zubizarreta ganaia gaztea Beñat, afizionatu mailan oso goian dabilena, gauzak ondo profesional ikusi behar dugu, denbora asko baino lehen. Eta maila bajuagoan, San Martinen ere bat edo beste ote datorren entzun dut. Hemen datorrena Menges da, Lizarrusti gainean, aze jendetza. Gipuzkoa utzi eta Nafarroan sartuko da. Urreko gailurra hundietako bat ematen du, Lizarrustik, jendetzari dagokionez. Eskertuko dute txirrendulariek. Horren jetxiera, laburra, kilometro eskaseko jetxiera, eta gero bai, gero txarrera bitartean berriz ere beherantzako joera izango du errepidea. Eta gero Altsasu aldera jotzen dutenean haizea kontra. Hemen azken 18 kilometroetan orain sua izango da. Atzean estutu hori sufritzen ari diren txirrendulariak emate ezpadu ere abiadura bizitu egin dute. Eta hemendik helmugara bitartean ez da pakerik izango. Pelotoia oso osorik, beraz, gizonik azkarnak hor izango dira eta aurki haiek atzetik aurrerako bide egiten ikusiko ditugu azken kilometroetan pelotoiaren buru-buruan ondo kokatuta joan daitezen. Beno, hemen ja etapa garipenarako joko astera da. Hemen sailkapen nagusirako ez da. Ezer mugitu, dena baldintzatu du Roglicek helmugarako 200 kilometroa izan duen erorikoak, dena, etapa sailkapen nagusiari dagokionez ezerezean geratu da. Gaur ibilbidea Xabier Konton izan da. Ezaltzen nuen
Urkilako igoera sartuko. Zertxo bai, piper pixka bat emateko, bizitasun pixka bat emateko egunari. Niri aholkuren bat eskatu izan balidate, Urkilaga bera eta gero hemen Alsasu inguruan ere beste katea eta zirkuito batean jarriko nituzke. Ez dira gogorrak, baina gatz eta piper pixka bat jartzen dutenak, bertan dagoen jendeak maizago ikusteko aukera izan dezake, eta nolabait ere sakana baiarari presentzia gehiago emango lioke itzuliak, eta baina horretan, badakizu, buru hainbat buru izaten dira, eta behar bada antolakuntzak guk ez dakizkigun beste konpromiso eta betero batzuk ere izango zituen, eta hauxe dagoena, baina uste dut inguru honek eskaintzen duela gaurkoa, baino pizgarri gehiagoko ibilbiderik. Gero bestalde, Urkilaga sartu izan balute ere, gertatu dena gertatuta, ez ere zen gertatuko zen, hori ere hala izango zen. Beno, Mengesek egin beharko egin du. 6 puntu zeuden hor aurrenekoarentzat, bigarren mailako mendatea izanik, aurreneko 6, bigarrenak 4, hirugarrenak 2, laugarrenak puntu bat jasota, berriz ere denak elkartzear dira. Esan duguna, Etxarrira bitarte, Etxarriko bidegurutzera bitarte esan beharko dugu, beherantzako jobera du, errepideak. Ordoa Roglic, aurreratu da. Behar den lekuan dago orantxe Roglic. Denak hor dira. Ebenepul hor da, Belgiako txapelduna. Ayuso hor da, maillot urdinarekin. Vinego hor da. Gusen eta Kreisbigen gurpilean. Eskilmose, Danimarkako txapelduna hor da. Eta hori maillot hori ere eurekin da. Gaurko erori horrek Fermin beste kezka bat utzi digu. Ea nola errekuperatzen den Roglic? Bai, hori bestea. Ea hori izango du izpide. Galdetu beharreko galdera izango da. Eta ikusi beharrekoa, bihar egun ja serioa dute. Lehenera aipatu dut, nire ustez behintzat, Vinego eta favoritoak bihar mugitzeko moduko etapa dela. Untzila eta gero gatzagak tarte gogorrak baditu. Helmuga oso urruti ez dago, gaur egungo txirrendularitzan hori ez da izugarrizko distantzia, garai batean ezerezean geldituko litzateke, baina uste dut garai bateko ikuspegiak eta gure komentarioak ere derrigor aldatu beharrean direla, eta helmugarako 10-15 kilometroren faltan dauden 2-4 kilometroko mendate gaur egun zerbait uzten dute, esanahia izaten dute, eta horregatik uste dut bihar ja Roglic'i eta beste inork ez diola ezer barkatuko, eta nagoni Vinegok halako enbidoren bat behintzat botako duela. Ikusi egin beharko da, bai Roglicek gaurko eroriagatik eta beste aurkariek euren kirol maila zertan den frogatzeko jarriko duen proba horretan, ze erantzun eta ze apustu ikusten ditugun. Bihar Legution izango duen muga, laugarrenak, eta pasieran opako izango dute, gero Ola eta Untzila eta Lehintz Gatzaga etapako azken kilometroetan. Gaur baino 40 kilometro gutxiago izango ditu biharko etapak. Da 60 ez da llegatuko biharkoa. Eta desnibela ere gaur baino txikiagoa. Biharko etapak denera 2156 metro. Atzokoa baino gutxiago. Atzokoa baino 200 metro gutxiago. Baina mendatea desberdina dira, helmugatik gertuago, tentegoak dira, eta uste dut ja liderrek ere gutxienez euren gorputzak zertan diren aprobaren bat egiteko moduko ibilbidea dagoela bihar azken kilometroetan. Salkepen nagusiari begira eta aparteko iraultzarik behar bada ez du eragingo, baina atzokoa eta gaurkoa bezain antzua behintzat ez dut uste izango denek. Jendea lanerako dago, begira Vinego non datorren. Bere taldekide baten babesen atzean sartuta, baita Ebenepol ere hor ikusi espaldin badugu ere Kikeste bere taldekideen atzean jarrita. Jende alduen lekutik, eskuinetik ezin baldin bada ezkerretik, aurrera eginez horretan Jaiter, 3. postuan dagoen gizon hori. Jonathan Castro, Viejo eta Kiakoskiren atzean. Eskilmose hor ikusten duzu Danimarkako txapelduna. Buruan Fabio Feline. Hor, kontu eske. Bai, herrietan.
kontu eske. Burua galdu alduen, ez dakit zer egingo zuen bihurguneren batean edo bestean, eta Intermarxekoa. Pako, iesaldean ibili dena. Demanda joan zaio. Errepide osoa, berantzako joeran gainera. Abiadero hundia. Quick step. Hemen ezkerraldetik orain adarrik indartsuena eta hor, Belgikako txapelduna Renko Benepoel eskutuan. Ezkerrerago Caja taldeko gizonak. Hor Luis Aularrekin zerbait egiteko intentzioz gaur euren etxean. Gogoan izan. Hemengoa dela Caja Ruralen egoitza. Urbasa txirrendulari elkartea kudeatzen du Caja Rural taldea. Iru kilometro barru, Etxarriko esprina 3 kilometro barru. Ean zer ikusten dugunan. Atzo ezpeletan izan zen, aztarrika puska bat. Eguraldia gaurko asko zere hobea, ez dago atzoko arriskurik, zorua lehor. Beraz alderdi hortatik bihurguneak hartzerakoan eta beldur gutxiago izango dute, abiadur hori bai handiagoa. Dira, ze soinu daraman pelotoiak. Ziztuaren soinua da hori. Entzun. Etxarriko bidean jada. Bide gurutze atzean utzi eta esandakoa orain esprina daukate eta gainsaria dago esprinean, beraz. Atzo mugitu ziren eta gaur ere iruditzen zen mugituko direla. Haundiak, atzo Roglic bera etzen mugitu, Binego ere ez, atzo Ayusoen taldekidea, Del Toro, Eskilmose, Ebenepul, gero Ebenepulek helmugan Berbaek izan zuen, garaipenaren jokoan, Luis Berbaeke, prestatuta doa, Ebenepul, 3 lagunekin. Ebenepulik galdetu diote atzoko esfortzu horren ondorioz eta esan zuen ez zuela esfortzu askorik ere ondirik egin segunduaren lapurretarako. Ez ziola energia askorik lapurtu. Ordu eta laurden gutxitan abiatu da kanbotik etapa, kanbotik ezpeletatik. Kilometro eta larometro. Esprint berezia. Ez helmugan izan hori den adinakoa, baina urturitasun pixka basamatzen da hor. Talde langileak lana fundamentuz egiten, erritmoa bizitza bezalakorik ez baitago, ingurua garbitzeko. Baina horretan izaten dira komeriak, erritmo handia jartzen. Bueno, berritu ezagun, sailkapen nagusia, Roglic, 10 segundora Eskilmose eta Ebenepul, 14 Ayuso, 15 segundora Binego. Gainsaria, hemen esprinan, 3 segundo, aurrenekoak 2 bigarrenak, segundo bat 3garrenak, helmugan 10 garailearen zat, 6 bigarrenaren zat, 4 3garrenaren zat. Eta garai batean izaten zen eztabaida. Gainsaria jarri behar dire edo ez dira jarri behar. Begira, 3, 2 eta segundo bat urrenez urren hartzeko zenolako zalaparta favoritoen artean. Zeinen estu ikusten duten sailkapena, zenolaka garrantzia duen segundu bakar batek ere itzulitiki batean. Bueno, hasi da, esprina bideratzen hasi dira, Eskilmose eta Ebenepul hor dira elkarren inguruan, UAEko bat badoa ezkerretik, Ayuso atzerago, bere taldekidearen gurpilean sartu nahi du. Ebenepulen parean jarri da oraintxe bertan, Ebenepul eskuin aldera egiten, baina ezkerretik bidea libreago dauka Ayusok. Gorantza egiten du hemen Etxarriko sarrerak. Ebenepul Binegoren gurpilean Eskilmose eskuin aldetik aurre hartzen. Elkarren gainean denak ere. Pello Bilbao ere hor dago. Roglic ez da geri. Pello bai.
Ja. Eskilmose favorituen artetik aurrena, Binego bere gurpilera. Gaur ondo ikusiko dugu, goitik ondo ikusiko dugu, helikopteroaren irudia gaur esprinean gertatzen dena behar bezala ikusteko. Hor da Renko Benepoel pixka bat aurreratu zorain Binegoren gurpilori harrapatu nahirik, Ayuso zertxo bat atzerago gelditu da, Pello Biloa hor dago Binegoren edo Ebenepoelen gurpilean, Erne jarrita, Borako norbaitek ere segundo baitza lapurtu nahi ditu, sprintare abiatu dute, eskuinaldetik hor, Binegore lehen da biziko postetan, Ebenepol ere bai, Eskilmose, Binego, Ebenepol aurrena, Ebenepol, Binego, Ebenepol. Eta Binego etzen izango, azkenean, segundu. Bigarren. Honen beste zazpi segundora egongo da orain, bigarren postuan. Del Toro dau, eta uste dut bigarren izango zela Del Toro, Binegori aurre hartu diola. Gaur 3 segundu hartu ditu, 7 segundura orentxe bertan, bigarren, Renko Ebenepul, ondo irabazi du. Eskilmose, Binego eta Ebenepul eskuinaldetik, esprint seria jotzen. Del Toro ere eskuinaldetik, Borakoak ere segundu batzu laportu nahi izan ditu. Eta Pello Bilbare hor sartu da, baina segunduen saririk gabe gelditu da. Helburu beteta, gustora geratu dira, Soudal Quick Stepekoak. Eta hemen orain erritmoa bizitzen. Orain zalaparta dator, batzuk auspoari buelta manai, hankaltxa, baina beste batzuk lehiarako daude. 8 kilometro. For the protocol, aggressive rider of the state, Primoz Roglic, so to podium, thank you. Suler, UAE taldeko txirrendulari hemen bere izita. Mar Suler. Eta Gorka. Portugaldarra, atzo aurren sartu zen. Portugaldarrak errojupeko polita egin zuen. 17 segundora. Mitu zuen Nelson Oliveirak. Gorka Izagirre. Atzo aurrean sartu zen Gorka. Aurrean erorikoaren ondorean ikusi genuen, pelotoaren atzealdean burua jira eta une oro. Azkenean etxoen demora galerarik izan Gorka, kanaiak bai jonek. Zazpi. Eta 3 lagun aurrean. Eta tartea. Tartetxoarekin. Dozan erdi bat segundo. Bai, ez dago alde handirik. Eta uste dut Ineosek eta horiek badutela nahikoa gaitasun hori lotu alizateko. Tartea ez da handia. Haizea kontra dago eta haizea kontra dagoenean 3 lagunen erreleboak suxamar gelditzen dira, abiadura oso altuari eutsi nahi izaten zaionean. Segitzen du hirukoteak. Tartea handitu ezin da ordea. Bai, eta haizea kontra, Haizea handi xamarra gainera. Eta atzean, Movistarrek orain ez du lanik egingo, Oliveira hor sartuta Alex Aranbururen taldekidea lasaiago joango dira, eta Mesede horren bestez gero esprinta ahal izan ez gero ondo hobeto bideratzeko, baina Ineosekoak eta etzait iruditzen deskuidatuko direnik. Salkapen nagusiari begira egindako mugimendua ez da, baizik eta etapa garaipenean zerbait lapurtzekoa. Eta pozgarria da, Gorka Izagirrere hor ikustea, Gorka Izagirreri aurten demoraldi hasieran kukuak oker jodio, beti urtero bezala ziklokosa egin eta gorputza zailtzeko ahaleginak eta egin ditu,
baina gorputzak ez dio erantzun. Eta orain arte nahi bezalako gorputzaldirik ez du izan, emaitzik ere ez, horren bestez, baina hemen animatu da eta orain hor bere burua lehendabiziko postuetan ikustea eta Zulerrekin eta Nelson Oliveirarekin erreleboka aritze horrek poza eta indarra emango dio burua altxatzeko. Nelson Oliveira gora ezagun, Espainiako bueltan urteak dira, Espainiako bueltan etapa hundira bat zuen mendikoa. Lanprerekin izango zen orduan. Andorran amaitu zen, eguna. Begi biztan denbora guztian. Atzera begiratu ezkero, Otsoa gainean, haren auspo beroa lepondoan sentitzen dela. Eta esfortzu ito horretan jarraitu behar. Kemenari behera egiten utzi gabe. Hortxe gainzariak, Benepuel del Toro, binego bera. 3-2 urren ez urren. Beraz, binegok ere, segundutxo bat arramazkatu dio. Roglic iazko taldekideari. Gaur eskilmo segeratu da, mintzaririk gabe. Atzean Alpezingoak ere lanean ari dira. Quentin Hermansekin segurazki itxaropena izan da. Kofidezko badu, gurpilean Alpezingoak. Nelson Oliveira, Movistarreko Portugaldarra. Mar Soler, UAEko ordezkaria, Gorka Izagirre, Kofidisekoa. Eta ja tartea jaten ari zaio. Pelotoia tartea jaten ari zaio irukoteari. Jakain gainean du eta pentsa pelotoiko gizon hori zelan egiten ari denen inork erreleborik eman gabe bera gerturatu du. Kendu da. Orain jaiko ezkerraldetik ari dira bizitzen orain. Baina pelotoian alako nahasmaz badago. Ineoskoak ikusten ditut ondo antolatu ezin da, orain goz behintzat. Den alako intentzio erakutsi dute etapan zehar iesaldi ez apusteko eta pelotoi buruan ondo kokatuta ibiltzeko eta orain goz ez dira erreleborik ematen ari. Eskilmose dago denbora guztien ondo kokatuta, bigarren postuan doan hori da, Danimarkako txapelduna. Lidl Trek taldeko gizona eta bere gurpilen baita binego ere. Bi erkideak elkar zehar begiratu eginez bakarrik ez, elkar zaintza oso zorrotza burutuz. Kito, harrapatu dute lasterketa buruko irukoa. 3 kilometro eta 300 metrora harrapatu dituzte. Bertze denak batera honen bestez. Urdiainen. Atzoken Farmak horrezko postuetan izan zuen Pau Mikel, esprinean, laugarren. Jon Izagirre horari gara ikusten, Kofidiseko aurreratuena. Ezea kontra, antzematen da, bai. Haiza hundia gainera. Eta horra biedura hundian joatea oso lan nekosoa da. Haiza hundia. Eta hor babesa ondo zaindu beharra dago. Felime, Bauke Molema. Roglic nola dakarten. Schachmanek. Aurrera dakar Roglic. Orain suikera garria dago. Elmuarako 2 kilometro eta 3 metro baino ez dira falta. Eta Pello Bilbao dabil, bere inguruan. Goratu elmugak gorantz egiten duela. Orain bidenan zelai. Hor zuzengune batean sartuko dira eta zuzengune horren amaieran ikusiko dute azken kilometroko pankartatxoa. Beste 500 metro egin eta 500 metroko pankarta pasa eta berehala esku iruntz eta gero goruntza. Helmugara eramango dituen azken zuzengunea. Orain Ineos ondo antolatuta eskuinaldetik.
Orain agertu dira Ineoskoak, Etan Haiter, behar bada favorito nagusietako baten taldekideak. Pello bera dator buruan, baringo horreatuena. Lanerako Pello beraz. Dekatrongoak agertu dira orain, Lapeiraren taldekideak, Lapeirak atzo estrenaldia izan zuen, Worldtourrean. Eta gaur bigarren nahi du jarraian, orain urrena hori egin zuen orain dela 15 egun, bi etapa garaipen edo bi klasiko irabazi zituen bata bestean. Eroria, pelotoi erdian. Haundia. Eta Jon Izagirre dagor, Eskilmose dagor. Euskaltelgo bat ere badago, Jon Izagirre mena. Eta Ayuso. Ara. Bai, Ayuso. Eta hor Nelson Oliveira bera ere bai, Movistarrekoa. Sailkapen nagusiko gizonen artean kalterik handiena Ayuso. Bueno, azken kilometroan. Etapa azken kilometroan. Irabazteko zer gutxi eta hartzeko zen nolako arriskua izan den gaur ere. Arrisko baino gehiago, ja batzuk. Elmugerreko postometro. Orain txeskubitera hartuko dute. Azken biorgunea eskubira eta zuzen, gorantza. Elmuga, Altsasuko Elmuga, laugarrenez, itzuli Altsasun, ikustezagun. Horkiak oski dator Ineosko eta txirrendularia hor ikusten duzue, zinean esprinta bideratzen, baina bera lehen da biziko postuan. Etor Alex Aranburuk abiatu du orain esprinta, Quentin Hermans burpilean duela, Alex Aranburu lehen da biziko postuan. Eusten dion lasterketa buruari hartu baitu burua bazterretik Alex Aranburu sestaun irabazi zuen, eta ia lortzen duen buruan da Alex Aranburu, ia buruan da Quentin Hermans, bai. Quentin Hermans. Alpezinen zate etapa gertu ikusiko zuen gaur, Alex Aranburu, oso gertu ere. Beste bain ere 2.000 metroko desnibela izan duen etapa batean Alex Aranburu protagonista bai, garaile ez. Hauxe da garaileak, Quentin Hermans, ziklokorsean eta espezialista, eta bere lorpenik handienetariko bat. Irabaz zituen lasterketa batean. Liège-Bastogne-Liègen esprintean gaur bezalaxe. Wout van Aerti aurre hartuta bigarren postuan sailkatu zen. Quentin Hermans. Eta gaur Belgikarra gustora izango dira hemen Ayuso. Ayuso atzeratuta. Azken 3 kilometroen barruan izan denez, atzerapenik ez du izango, baina kolpe ezingo dio inorkendu. Ez. Eta kolpe handia izango zen. Honek ere kolpe handia izango zen. Eta Belgikarra gaur gustora, Fermin. Hemen Worldtourreko lasterketa hori, Shell de Pris jokatu da Belgikan. Egun bateko klasiko zalentzat proba oso garrantzitsua. Tim Merlier, Quick Step taldeko Mikel Landaren taldekideak irabazi du. Hemen Quentin Hermans izan da garaile, Antun Pergoa, Flandriarra alegia hor, Alex Aranburu, buru hartuta. Ondo hartu dio, ondo harrapatu dio gurpila eta indarra izan du gainera. Esan Aranburu menderatzeko Quentin Hermansek. Eta Barengoak ere uste dut aurre hartu diola Alex Aranbururi. Barein egizun azkarra hemen Niklas Ardu, atzo sart aurrean zen, baina ez zuen esprina lehiatu. Quentin Hermans, garaile. Flandriar bat garaile Altsasun. Bere kirolbitzako 3. garaipena baino ez da. Orain arte, Belgikako turrean eta Baloniako turrean etapa garaipenak zituen. 2018 eta 2022an lortua. Ez da izatez garailea. Txirrendulari ona bai, klasikoetan eta gaur lortu du bere kirolbitzako garaipenik handiena eta begira zen olako amorrazio eta beso kolpearekin ospatu duen. Besteko Roglic, besteko Ayuso.
Juan Ayuso ueko gizona, handiak hartuta dira, bat azin bestea eta ez harritu, ondorioen bat izatea ondorengo egunetan. Kolpeak behintzat ikeragarriak izan dira. Hautsirik eta inor duenik ez du ematen, Roglic ikusi dugu, erori Ilurren helmugarako 40 kilometro falta zela eta hasiera batean lasaian zean eta 2 minutu eta 10 segunduko atzerapenarekin ibili den arren gero Izarrusti asterako peloto iratu eta azken kilometroetan ez du arazorik izan beste inguruan ibiltzeko. Hortxe duzu helmugan gainera begira kulotea, mokorralde horretan erabat hautsia du, Beranburu inguruan odolare bistaratu zaio, ezkerraldean odol tanta batzuk ere ikusi dizkiogu etapan zehar, baina orain etorriko dira komeriak. Erori horiek bero-beroan hainbestean, gero gorputza hozten denean eta lo egiteko errekuperazio prozesu horretan lagundu ez dute batere laguntzen. Eta Ayusok hartu duen kolpeare, azken kilometroetan zorionez, salkapen nagusian atzerapenik ez du izango, baina kolpe horren ondorioak bera jakingo ditu. Oraintxe da helmugan, Juan Ayuso, garaipena lortzeko beste favorito nagusietako bat, podiumera igo beharko du gainera. Behar bada horrena taldeko medikuak zaindu edo ikuskatu beharko du. Baina burumakur eta indarge helmugaratu da Juan Ayuso. Berriro esprinta ikusten ari zarete. Alex Aranburuk amorrazioz ekin dio, bera izan da esprinta bideratu duena eta beste inor baino lehenago abiatu duena, baina haren gurpila ondo zaindu du Kentan Hermansek. Esperientzia baliatu eta azken pedal kolpeak bera baino indartsuago eta biziago eginaz, garaipen handia lortu du txirrendulari belgikarrak. Eduardo Zambanini bigarren eta hor, helmuga zeharkatu bezain pronto, esportzuati baino gehiago garaipena lortu ez izanaren damu eta penagatik burua makurtuta helmugaratu da Alex Aranburu Movistar taldeko txirrendulari. Atera behar duen ondorio positiboa da, denboraldi esean lepazta hautsi eta uste baino denbora gehiago egin behar izan du hori errekuperatzeko eta zorionez hasi da bere pedal kolpea zorrozten gaurko postu hori eta gaur jokatu duen konfiantza horren lekuko. Hor zoriondu du Alex Aranburu, Kentan Hermans, garaipen bikaina hemen, Jasper Philipsen eta Mathieu van der Poel handiaren aldekideak. Kentan Hermansetzat gainera, aurki lasterketa oso garrantzitsuak etorriko dira. Lehen esan dizuegu, Lies-Bastogne-Liesen bigarren postua lortu zuela, Wout van Aert benderatuta, eta Ardenetako klasikoetan, bai Amstel Gold Race, Flash Ballonen eta zer esanik ez Liesen, han izango da, Alpezin taldeko bizkarrezur, txirrendularia, aurten gainera Mathieu van der Poelek Amstel Gold Race eta Lies-Bastogne-Lies biak lehiatu nahi ditu, antalde langile lan egin beharko du orain, Alfonso Arroyoren aldamenean den, gaurko etapako garaileak, Alfonso. Hemen txedugu, Kentan Hermans. Daratzoren badugu, Alfontxoren elkarrizketa horrekin, garaila ordu inguruan, eta Alfontxo, eskatu hitza, aldamenean hitz egiteko moduan duzunean. Kentan Hermans, altsasun garaile, mailotoriarekin Roglic, etapa erorikoek baldintzatu dute erabat, ibilbideak aparteko gogortasunik ez bazuen, urrena helmugarako 40 kilometrora Roglic beste zenbaitekin erori eta geratu eginda etapa, ez dute lehiatu, eta gero ez da aparteko mugimendurik izan Izarrustin. Azken igoera puntuagarrian, Meingers beste inor ez da mugitu, eta Meingers mendiko sailkapenean puntuak hartzeko helburuarekin mugitu da. Kentan Hermans, congrats. What an amazing victory for you. Yeah, it was unreal going to the finish line, actually. The team did such an amazing job, and they really believed in me that I could do it today, and I want to thank them big time, because I did the sprint, but they brought me in a perfect position. How was the sprint? It was very, very hard. Sorry? How was the sprint? It was quite hectic, going from the big road to the right corner. For me, it was a perfect sprint because it was kind of uphill, and that's where I have my best push. And I was like I said, they brought me in a perfect position. Stan did an amazing job bringing me the last 600 meters, and then I had to position myself a little bit, and I think I was in the wheel of Aramburu. And then you have the right wheel, and if you have the best or the stronger legs in the last 200 meters, you can win. But yeah, it's amazing.
Thank you very much and congrats. Thank you. Hortxe beraz, berarentzat helmuga aproposa gorantzako joerarekin, berari gustatzen zaizkion bezalako helmuga izan duela aurrean, Aranbururen gurpila kontrolatu nahi izan duela, lortu duela, Aranbururen gurpilan jarri eta han irautea, harik eta bere distantzia ikusi eta hartu duen arte, ia Aranbururen gurpiletik atera eta errematea emateko. Esan dugu, honek ustekabean Van Aert harrapatu zuen, Lies-Bastogne Lies handian, eta ustekabean Van Aertez, ustekabean mundu guztia harrapatu zuen, Van Aert nola menderatu zuen ikusita, orduan Intermarché taldearekin zen, Quentin Hermans. Alfonso. Horrekin, Igor Arrieta. Bueno, Igor, zer nolako azken kilometroak, erorikoak bata bestaren atzetik izan dira. Bai, tensio asko egon da, ez, ja, hortzaute kojitxia oso azkarrin da, eta, bueno, gu zortzi txarra eukideu, azkenen McNulty erori da, ataun baino pixka aldenago, gero hain Ayuso baita, baina, bueno, espero ez errez izatea eta hurrengo gunetako ondo dutea. Nola ekin behar zaio geratzen denari horrela? Bueno, gu igual bing arrezalako bat ez daukago, baina bai McNulty, bai Ayuso oso ondo daude eta beraiekin saiatuko gara hori. Lasterketa mugitzen eta bueno, irabazten. Azkena, Roglic erori denean peloteiak itxaron egin dio? Bueno, ez dakit itxaron dion edo ez, hor egon da momentu bat inor ez zunat tiratzen eta azkenean liderra erortzea eta bueno, ez da ez gindoa zen kriston velozidadekin, osea, hobeto berarentzat. Eskerrik asko, Igor. Arrieta, Igor Arrieta, uarterak hilgo semea, bere hirugarren itzulian, morroi lanean dabil. Igor Arrieta, taldearekin aurreneko denboraldia egiten ari da, oraingoz gustora, pena gaur, taldekideak, pena Ayusok, erori eta ikusiko dugu, zer duen. Bai, Alfonso? Orain, herriko semea dukagu hemen. Mintegi, Iker Mintegi, bueno, Iker, berezia da oso, herrira heltzea. Bai, esan egun polita, ez? Herria naranjaz beteta ikustea kamiseta naranjakin, oso polita. Naranjaz beteta eta lagunak ere inguruan izango zenituen? Bai, hori da, ez dut asko ikusi, azkenean mundu guztia animatzen egon da, eta polita hemen itzuli ikustea, maio naranja ikustea eta pozik. Egun da, lasaia zirudien, baina azken kilometrotan eroriak izan dira? Egia esan oso etapa gorra izan da, ez, hasieran iesaldia ite asko kostatu da, horregon gara saiatzen, ez, erasotara ateratzen, eta ezen egiten, eta oso hasiera azkarra eta gogorra izan da, eta gero bukaera igual ez da inbeste hautsi, baina egun gogorra. Lehen urtea duzu profesionaletan, lehen itzulia, zerako esperientzia? Bai, egia esan hori, debut urtea dut, egia esan oso pozik nago, ez, hasiera honekin, oso urte politateatzen ari zait, eta hemen egotea, hemen nire burua ikustea Euskal Herriko itzulian, amets bat, ez? Eskerrik asko eta gozatu. Bai, eskerrik asko. Iker Mintegi, gaur etapan, taldeak hor izan du eguneko iesaldian Fuxe. Eta laster izango ditugu hemen protagonista batzuk, hemen ustekabean gonbidatu berezi bat dugu. Oier Lazkano ikusten ari naiz, hemen prestatzen ari direla Oier Lazkano. Joan igandean ikusi genuen azkenekoz, ikusi non gainera eta noiz, badan non azaldu zen eta bestea da, noiz azaldu zen. Kuaremon zaharreko bigarren pasaeran ikusi baikenuen.
Flandrian izan zen igandean, datorren igandean gauzak ondo Paris-Roubaix izango da, bitartean itzulian, bai Alfontxo? Protagonista dago hemen, presaka dabil, Pello Bilau dago hemen. Bueno, Pello, etapan aurrean ibili zarete Zanbani nirekin. Baina, bueno, etapak azken kilometran erori asko izan ditu. Bai, atzo eta gaurko gunien bai, oso zoro doa karrera ez, tentsio asko da, naiz eta gaur ibilbidea esan oso arriskutsue, bueno, ikusi dugu Roglic nola erori dan, eta azken kilometrotan sekulako tentsioa ez, aurpegiz jotzen manaiziek, abiadura esan oso altua, talde guztiak horre nahiko nahazita, danak aurrera pasan nahian, eta bueno, nahiko eroriko eskasa uste dut egon dala hor, atzetik Kriston Zaratak entzu dutez, eta bueno, guk gure lan nahi dugu, nik iazengan konfiantza asko geneukan, eta bueno, antza denez Zanbani nibera izan da berari nik iazeri esprina botatzeko asmotan, hor bigarren o hirugarren sartu dana. Roglic erori da, hor pelotoiak itxaron egin dio, erorita gero? Bai, bueno, ez dakit itxaron, baina behintzat ez dugu erritmoa bizitu, Inok ez dugu tiratu momentu hortan, eta bueno, 2 minutu atzetik zetorren momentu hortan, eta azkenean, bueno, sartu egin da. Dakit, azkenean errespetuagatik talde batek ez dugu tiratu nahi izan, eta bueno, nik uste dut ulertzeko dela. Bello, bihar Legutiko etapa, Gatzaga da gaur 10 kilometrora. Bai, Gatzaga igoera serioa da, laburra oso esplosiboa, eta naiz da helmugatik urruti egon, espero tor Vingegaard bezalako txirrindularien bat mugituko dela, ez? Nik uste bera edo bai Benepul mugitzeko goze ongo direla, eta gero bertatik metara luzein leike, baina askotan, bueno, atzean be antolatzeko zailtasunak egongo direla uste dut. Eta azkena, zuzadun nola zaude? Ni ondo. Igual ez da izan nik espero naben prestaketa Paris nizta ostean sentsazioak ez ziren onenak eta atxeden pixkat hartu behar izan naben. Baina, bueno, importanteena fresko heltzea zan eta sentsazioak onak dire eta, bueno, ia zapaturaino hor aurrean heltzena zen, denbora galera gabe, akaso esprine batean bonifikazioak hartuta eta denbora pixkat errekupereta eta bueno, zapatuan erabakiko da dana. Eskerrik asko, Pello. Eskerrik asko. Pello Bilbao, Euskalduniko nena, saikapen nagusian aurreneko 10 postuetan, esan dizugu, Oier Lazkano dugula hemen, joan zen igandean Flandrian parte hartu, datorren igandean gauzak ondo Paris-Roubaix izango da, ezer baino lehen galdetu behar dugu, zer moduzko gorputzaldia duen, bere onera etorrita, zeure onera etorrita, Oier, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz. Gu ondo, zu ez dakit, zu ia errekuperatuta? Ni ondo beti, ondo beti. Baina pasara ondi xamar hartuta. Bai, azkenen ia kilometro karrea bat, eta gero, behar dia ondo deskantzatzeko, eta, bueno, bai, ja ondo, gaur eskat bertutu entrenatzen, eta, bueno, ondo sentitzen naiz. Bueno, Oier, itzulian sartuko gara, ze iruditu zaizu etapa, inbidiarik etzizun emango gaurko etapak, ez? Gertatu diren erorikoak hor ikusi eta gero. Ez dara. Bai, Fermin. Bueno, azkenen itzulia beti oso buelta horra da, eta igual telebistatiko beto. Bai, Fermin. Bai, Alfontxo? Gurekin, Luis Benquez. It was a very crucial last kilometers in this day. Sorry? Very crucial last kilometers. In the final, for me, it doesn't matter much, so I just finished. You're the king of the mountains in this moment. That's what they tell me. I'm not really sure with the points, but yeah, I won 2 of the King of the Mountains today, so yeah, it was just a bit more trying my legs. I didn't have the best first 2 days, so today there was more mountains, and yeah, it was fun to test my legs. Is your goal the mountain jersey? Sorry? Is your... I don't know, we'll see with the team. Yeah, winning a stage is always nice and finishing high in GC, but yeah, I think it's something that brings a bit of motivation to the team. Maybe it's something good to chase. Thank you very much. Thank you.
Mendia lehiatzen ari den Meijer, Zego Afrikarra. Oier Lazkanorekin jarraitu behar dugu eta galdetu behar diogu, ze pasatzaion burutik, Kuaremon zaharrean, Mati Van Der Poelen gurpilera llegatzeko gaitzela ikusi zuenean, Oier, gu denok zuti jarrita. Bueno, azkenen bideojogo baten bezala, bai kortinakin, bai ni neu han egotea oso politia da, eta bueno, azkenen Kuaremonen ondo, Paterber ondo baitare, da dena Koppenbergen utzi zaigun. Baina, bueno, gauzak ondo ikasita, eta urren urterako apunteak hartuta. Oier, esan dezakezu, urrats bat aurrera eman duzula, gora egin duzula, antzematen duzu, hori esateko moduan zaude? Bai, iazti konparatuta, Belgikan pauso handia eman dut, baina oraindik giatzea pausoak emateko. Azkenen, esan dizut, karrea oso luzea da eta buelta asko emate ditu, eta pixkat nire burua kontrolatzen ikasi behar dut. Oier, eta kirol mailan gora egiteko lanketa bereziren bat egin duzu, zein da gora egitearen arrazoia? Bueno, azkenen egunerokoa, egunerokoa ondo egin, ondo entrenatu, jan bardana jan, eta, bueno, gauzak ikasi, gauzak apuntau, eta hori da, ez doka misterio handirik, gauzak egun ondo egitea baino. Oier, hemengo giroa, bada zerbait, bertako ontzat, handia, hangoa ere bai, han ikusiko zeunen, ez? Ze nola bizitzen duten, haiek ziklismoa? Uste, futboleko ligako partioak egunez, aztelenen jarri zituztela, turre ikusteko, Flandriako turre ikusteko, horrek esatu dena. Ez azkenen nola bizitzean hori, hemen oso handia bai, baina han beste hundu bat da. Futbola baino gehiago da. Eta igandean Paris-Roubaix, eta zer modu zaude Paris-Roubaixerako, eta ze egin dezakezula iruditzen zaizu? Kontuan izan da zein dabiltzan aurrean, nola dabiltzan aurrean? Hoi da, nola dabiltzan. Bueno, ni animauta eta konfiantzakin. Azkenen, bueno, gauzak entrenamendua egin dago, eta konfiantzakin, ez da beste remediorik. Junberga, gure karra egitea eta gero datorrela. Hemendik igandera bitartean, zer egiteko asmoa, ibilbidea ikuskatuko duzu ostegun ostiralean? Bai, hori da, bihar hegaldia hartu, Parisera, eta ostiralen lehenengo tramoak ikustea jungo geha, ze aldatu dituzte, bueno, zero aldatzen dituzte lehenengo tramoren bat, eta urten ere hola da, eta, bueno, suposatzet Truedaren ber ikusiko dugula, eta han bukatuko dugula entrenoa, da gero ja larun baten lasai. Haren berren ikusi ditugu hauntzak, arbidea prestatzen ari direla, beraz, zorterik honen Oier, aurten Jaén irabazi zenuen, erakustaldia eman da, Kurnen podiumen izan zinen, Kuaremonten egintzen duen agerraldia apartekoa izan zen, eta zorte hona duzun Paris-Roubaix ezer behar bada, sasoiaz gainera zortea dan. Bai, hori da, mi esker. Ondo segi, Oier, guk aurrera ingo dugu, itzuliarekin jarraituko dugu, Oier Lazkano arbietako klasikoetan aspaldian izan dugun ordezkaririk onena, datorren igandean ikusiko dugu gauzak ondo. Paris-Roubaix arbietako klasiko ondian, hor, Ayuso, gazterik onenaren maiotarekin Juan Ayuso, eta hemen aldamenean, Jorge Azantza. Ongeit horrezin esango dizutala, Jorge? Asko bai. Zu altxaso harra izan dago zuri ongeit horri izaten. Baina plazerra ere zuekin egotea hemen eta nire herrin gehiago. Bueno, Jorge, etapa zer? Ze esan zenezake fuxe galegin handia egin behar izan duela iesa jarrapatzeko?
Eta gero Iesaldia Perez erori da, aparteko jori gabe. Bai, azkenean tensio ikaragarria egon da otzarte aurrean jeisteko, hor zen puntu klabe bat, eta Ineosa hor sartu duen martzagatik erori da bakarrik esaten zuen moduan. Baina, bueno, pozik ere, James egin duen saiakerarekin, atzetik irten da bakarrik, gai izan da hor aurrean sartzeko, eta guretzat oso importantea zen hor eukitzea James bera o taldekide bat, ez? Mugarako 100 kilometrora iurra inguruan izan den erorikoan, Juaristean izan duzu, Ez, James bera zen. James bera altzen? Horregatik ikusi dugu gero Roglicen gurpila. Zulaketa bat berazadegina, gero Jamesen erorikoa, gero hemen gotzon erori da almugan, izan da, azken partean izan da pixkat alderbesatua guretzat. Eta min hartuta? Ez, printzipioz ez dut asko ikusi, baina bizikletan jarri da berriz eta elmugaratu da. Pena izan da, ez, erorikoena, etapa era bat utzi dute itzalita. Bai, azkenean izan da, espero baino gutxiagoko etapa bat, ez? Nik uste nun zalparta gehiago igongo zela, igual bigarren mailako mendate horietan, irrindulari nabarmenekin, ez punta-puntakoa baina horiekin, eta azkenean ez da horrela izan, iasaldi erraz bat komilatartetan egin da, eta bueno, gero ikusi barra izan da, iritsi den tropela hemen elmugara, nik ez duen ustean besterako izango zenik, baina izan da, ez? Mugimendu gehiago ez izatearen arrazoia izan daiteke Roglicek Fuxerekin baterreta izan duen eroria, han pelotoia bizitu behintzat ez da bizitu? Noski, hori izan da gakoa, ez? Inero sartu duen martxa holtzarten bera mantendu izan balitz, hola berrian puntu bat gehiago sartuz gero, pelotoi erdia jungo zen hor, eta gelditu dena, gertatu dena justo izan da kontrakoa. Ataungo bidean, gelditu eginda pelotoia, sartu da jende guztia karna sartu du, jan eta edan egin du, eta ja guztizko gidoia aldatu eginda. Harrigarria da, nola aipatu duten, Alfontxaren mikrofonoa aipatu dute, bai Igor Arrietak, eta baita Pello berak ere. Bueno, ez etapak bere martxan jarraitu duela, baina nabarmena izan da geldialdia erabatekoa gainera. Bai, nik uste errespetu zeinu bat izan dela, ez? Baina ez genekien nola izango zen Roglic, nik horren minduta ikusi du lurrean, baina ze kasta daukaten, ez? Eta nola sartu den azkeneko partean, azkeneko kilometroetan bere taldekideekin aurrean sartuta, mirestekoa, eta bueno, azkenean zeinu polita izan da, baina ikusiko dugu zer ematen duten urrengo etapak, ez? Bueno, hori, zer eman behar dute, urrengo etapa, Jorge, jarraitu egin behar, egurrean jarraitu behar. Argi dago zer den gure karrera, ez? Esaldietan alik eta gehien egotea, alik eta hobekien, eta bueno, gero Victor eta Txomin hor aurre partean postu on bat lortzeko gai baldin badira, guretzat ondo egingo dugu itzulia, ez? Hemen txari gara ikusten, Iesaldia eta James Fuxe aurten fitxatu duzuen mutila, gustora, fitxaketarekin? Oso gustora, ikustekoa izan da gaur erakutsi duen gaitasuna ez dago inorez edozeinen eskutan izan da, ez? 2 minutu ia zeuzkan galduta hor eusategietan eta bera bakarrik iritsi da Madoz aldean Iesaldira, ez? Hiru gizon ziren, ez ziren gehiago, baina hori egin beharra dago eta erakutsi duen maila eta gaitasuna mirestekoa da. Atzo eneko itzazparren, gaur James Fuxe, bihar nor? Bueno, gaur gustatuko litzaiguke ere mintegi hor bera egotea. Saiatu da. Eta idea zen berarekin jutea Fuxekin, baina hor ez dira oso ondo konpondu eta azkenean ez da gai izan. Baina, bueno, badauzkagu horren txirrindulariak. Azkenean atzo eta gaur bai Gotzon eta Berasategi aukera polita zeukaten, ez da ondo atera, baina hurrengoetan ere beraiek saiatuko dira Iesaldietan. Jorge, zorte hon, liga zaila da hau. Zuentzat bereziki, zuen mailako taldeetan oso zaila dago. Geroz eta zailago, bai. Zorte hon, bihar reguturio bidean. Zer hortzen duzuen. Eskerrik asko, Jorge. Podiumeko irudiekin jarraitzen dugu. Juanten Hermans, Garaile. Lehen Aralar txirrendure elkarteko umeak ikusi ditugu errepide bazterrean, orain burundakoak hor daude, beraz sakanaldeko hazia ereiten ari diren seinale irudi hau, Fermin. Eta itzulia denekikoak egin ditu, bide batez. Eta beste gonbidatu bat, agurtu behar dugu. Lagun Zarra, Leitzarra, Niebe, Mikael, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze martxa, ondo? Bai, ongi ze marko, bai. Etapa bukaeran okertu zaiu, baina, bueno, a ber, ez token gauza hondi. Ze izan duzu ezuek, zein? Pau Mikel eroria. Pau Mikel, atzo postu egin zuena. Bai, eroriko nahiko txarra, itxurez behintzat, eta bueno, a ber, ez dauken hautsik edo bueno, a ber zer zen. Etapa bestela,
Ze asko eman ez duen etapa, eroriko baldintzatutako etapa, nola bizi izan duzu, barruan autoetan? Bueno, etapa hasiera bai moitu izan dela, ez? Iesaldien arte, intentzio desente zegoan, gero talde batzuk ez zuen iesaldi oso ondi utzi nahi, eta hor ez dutzen ibidie, baina, bueno, ez, barrendik, etapa nahiko gorra irutu zait, nahiko azkarri bidiela, eta gero hori da, hori aipatu zuen, ez, Roglicher hori denen, hor nik uste geldialdi bat izan dela, eta pixu bat etapa hor gelditu dela, eta gero, esprinako bide hortan, onden eroriko hori, ez, ikusi batzuk lurrenetan mine zeukela, eta, denak ongi dien. Zuen lanari dagokionean, Mikel, zer moduz doa itzulia, atzo Ibon Ruiz, Iban Kobo sartu zen duten, iesaldian geratu egintzen, garo ez duzu inor izan aurrean. Eta zuek ere Euskaltel Euskadikoek bezala etxe, alba da bintzat bakarma behar duzu egunero aurrean. Bai, alba da, baina, ez dakite, gaur baldin bazegoan ongi, baina gero atzetiken, atzo Pau Mikel laugarren sartu zen, eta intentzioari baginun gaur etapa lehia urtan ibiltzeko, ez, irabazteko edo aurreneko bostoitan berriz esartzeko. Orduan, intentzioa berakin horra horren egotea zen, eta zoritxarrez eroriko eukido, eta etapa hortxe gelditu zaiu, baina, ez dakit, urrengo honetan, berriz burue atatzea duken. Bihar helmugatik 10 kilometrora gatzaga egonda, ez dirudi esprinta hundirik izango denik. Bihar Ken Farmaren planteamentua beste bat izango da, bihar iesaldietan gogo gehiago jarriko duzen? Bai, hasieran behintzat bai. Ez dakitze aukera euki ezazken, bada jende atzo demoa galduzuna, eta ez dakite favoritoan taldek zenbateko aldea utziko duen iesaldiri edo interesakatuko zaioan, etapa irabaztea bihartik hasita. Eta bai, nik uste iesaldintzat etapa ona izan litekela, eta saiatu bintzat saiatuko da. Mikel Nieve, ziklismoaren bi aldeak ari da bizitzen. Bueno, bi aldeak, mundu mailako talderik onenean ibili zen, urte dezente egin zituen gainera, morroirik onenaren tituluara izan zuen bere garaian, gero taldea Apala ere ezagutu zuen, bere azken urtean, Eskai taldera pasauretik, Euskaltel Euskadi Worldtourrekoa zen, baina etxeko taldea, Mikel, gauzak ez daudela errezalegia, eta hori inor jakitekotan, zu jakingo duzu, zuk biak ezagutu izan baitituzu? Bai, argi dago ez, talde handi gero eta struktura handi bat eta kostatzen da ez, beraiekin lehiatzea, baina, ez dakit, saiatzea tokatzen da, eta saiatuzko beti joten da aukerama. Eta bizikleta gainean ikusi genuen, ze egiteko gai zinen, eta zein eroso moldatzen zinen, autobarruan zer modu zabiltza, sartu berria baitzera autoan? Bai, guen diken pixko bat ikasten, ez, horratzen beste lasterketa mota bat dago, kotxe tarten, eta Gusto hartzen? Gustora, bai. Egunotan pixko gozatzen, eta gaurkoan bereziki bai, ez, azkenen erriti pasa naiz, eta gero jendeara gerturatu da, bai Olaberriko hortan eta jende asko ikusi da, eta esan polita Euskal Herriko itzulien bertan egotea. Eta zeuk Altsaxurekin ere baduzu lotura, Kajarruaren urte batzuk egindakoa zara, afizionatu mailako urteak eta azkeneko profesionaletan ere hemengo taldearekin egin zenuen. Alegia ezagun asko duzula hemen inguru honetan. Bai, Altsaxu askotan etorri ez, bai afizionatu aurretik bai kadete juvenil maien urtero pare bat aldita mintzate hemen lasterketak izaten ziren eta sakarna ingurun gehiago, orduan hemendik askotan ibile bai. Oso ondo, Mikel, bihar legutio, zorte hon zuek ere. Zorte hon izan dezazuela. Primoz Roglic. Irribartxo Fermin. Baina ez dakit ba, Irribarreak irungo poza islatzen duen. Aldarte ura segurazki ez du izango, orain mina edo hartutako kolpea, minea nola islatzen den, zenbaterainokoa den eta bihar egiaren ordua zirte dozart egiteko garaia eta teoria meintzat aurkariek aurre egiten baldin badiote, ea nola erantzuten duen Roglicek. Kemena izango du, gorputzak ea zenba laguntzen dio. Ebenepul, zazpira, Ayuso, 14 eta hori ikusi beharko dugu, bihar Ayuso nola azaltzen den, irteerara.
Orain azterketak egingo dizkiote, mediko azterketak eta hautsirik eta ezpadu gaitza erdi. Hala ere kankatiko handia izan da, Ayusorena beraz. Dena ikusgai, beste gonbidatu bat hemen. Aritz Bagues, Nafarra ez da hau. Hau Gipuzkoarra da, errenteriarra, baina Nafarrekin harreman estua duena, Caja Ruralekin bereziki, Aritz, arratsaldean zuri ere. Arratsaldean. Zuentzat etapa, zer moduz joan da? Bueno, bokara arte ongi joan zaigu, baina azken momentu pixkat okertu zaigu, erorikoa justo hor Luisen gurpina izan da, bitaldeki baldu ditugu hor laguntzeko, eta pixka gaizki kolokatua sartu da, baina uste dugu bitaldeki da ongi daudela, ez dakatela ezer, orduan, gutxinez daukagu zoritxar handia hoik. Atzo Silva izan zen duten esprinean? Bai, atzo ere intentzia hor Luisekin disputata zen, baina baita erorikoa garrapatu zion, beha etzan erori, eta pixkat moztu eritsi zen, orduan, Silva bere aukera aprobetxatu eta ondo gintzen. Gainerakoan itzulia, 3 etapa eginda, ze? Ondo, erdipurdi, gaizki, ze gorputzaldirekin zabiltzate? Ez, nik uste ongi. Azkenen lehenengo etapetan Luisekin disputan egotea nahi genuen, ez du zorte handirik eduki, baina nik uste horre ongala aurren, gaur eduki dugu egunik okerrena, baina bai kronoan gure tokia nik uste ongi onginela, eta atzoko helmugan ere oso postuan hartu genuen, eta gaur pixkat ez dugu lortu nahi genuen emaitza, baina hor ibiliga lanen. Iesaldirik ez duzu harrapatu, bihartik aurrera behar bada helburu hori izan daiteke, Aritz? Bai, azkenen gure intentzioa, lehenengo 2 etapa hauetan, hor Luis edukita, bere apostu egita zen, eta bihartik aurrera pixkat gauzak aldatzen dira, eta nik uste, norbait eukiko duela iesaldian bihar. Bihar amaiera bihurriagoa izango duzu, ez? Aurreko egun hauetakoa, baino bihurriagoa, biharko azken 2 igoeragia tentexagoak dira, eta hor bat ere mugitzen badira, eta ez harritu sailkapen nagusikoek berriz ere euren burua agertu nahi izatea, gauzak zail jarriko dizkizue. Bai, gaur egun dakate nivel diferentzia horrekin, holako mendate egon da metatik engertu, guretzako gauzak zailago daude, bukara itxoin da, baina nik uste horretan iesaldirakin saiatu bergara eta beti dago aukera, horre honezkeo. Caja Rural erregea oso demoraldi politari da egiten, Caja Rural erregeak 12 erdi bat garaipen baditu, denak hori bai, Portugal aldean lortutakoak ditu, Arrabida klasikoa, Joseba López egin, eta gero Alenteixo, ez? Bai, egia esan horre astebete magikoa esan dezagun euki genula, taldearentzat oso garrantzitsua, azkenen egun nivel bajo utxago dela, baina beti egiten du ilusioa eta motivazioa taldearentzat garaipena lortzea, eta aste iaia bikaina lortu genuen. Biharko etapa, txikoa eta kito, esan beharko dugu Aritz? Bai, azkenen guk badakigu zein gure tokia, eta biharretatzi saiatuko burua erakusten eta alba dugu irabazten noski. Burua erakutsi eta duzuen guztia erretzen biharretzitan, ze esan duguna Eibarko etapaia haundienentzako etapa izango da gauzak ondo. Naiz eta tartean izaten den alako ustekabekoren bat. Baina, argi daukagu zein den gure tokia, eta nik uste buru belarri jarri gerga aurreko 2 etapetan horri gauteko eta saiatzeko garainpe lortzen. Eta handien artean Aritz zer ikusten duzu? Azkenen berdintasun handia egon da lehenengo egun hauetan, ez dago hain besteko gogortasuni lehengo dizuetan bezalaxe, eta nik uste berdintasun asko egon dela, batez ere azken egunen arte, eta azken egunen ikusiko dugu zein daukan hankiko benak. Aritz Baguesekin gara hemen, Aritz Bagues gaur egun Caja Ruraleko autoetako batean ibiltzen da, Aritz Bagues, bera orain dela gutxi arte bizikletan ibilia da, Mikel Niberi gadetu diot, zuri ere gadetuko dizut, eroso, autoan, Aritz, zukia ofizioa gixeago landu duzu? Egia esan, transizioa errexei nun, eta oso guztua, batez ere normalen gaztetxoekin ibiltzen naiz, eta batzutan handienekin, eta egia esan guztora. Eta zuk, autoan, volante hartu aurretik, lan hori, pelotoi barruan egintzen nuen taldean. Pixkat azken urtean tokatu zitzaidan, ekipoko veterano nintzen, eta tokatu zitzaidan lan hori egitea, eta horretik transizioa ez da hain zaila izan. Eskarrik asko Aritz, segi ondo eta zorteon. Ni esker. Zorteon izan dezazuela ondorengo egunetan ere aurrera ingo dugu. Ez dakit, Primo Rogliczekin, ez dakit lankideok esango diguzue, hitz egiteko aukerarik baduen ez duen, Alfonso Arroyok ez nonbait. Roglitzen hitzak, albistegietarako lortzen ditugun. Erorikoan izan diren irudia berrituko ditugu, helmugarako 40 kilometrora, Jurre inguruan izan da ustekabekoa, taldetxo bat, hankaz gora joan da, eta tartean zein eta mailotoria Primoz Roglic, eta emanaldian zehar aipatu dugu,
batzuk sarri erortzen direla, eta Roglic horietako bada. Hortxe irudia. Eta hor buruari eusten zion, eta bazirudien buruan kolpe handixa marra hartuta zegoela, Patxi Vila zuzendari aldamenean duela. Eskuin mokorrari eta ez dio bat ere heldu, ez dakit horrek iradokitzen duen, hainbesteko minik edo ez duela izan, baina buruarekin eta halako zorabe moduko bat izan du, hasieran bizikleta gainean jarri da, baina ez du abiadura hundirik hartu, eta eskerrak berarentzat pelotoiak ez duen erritmoa bizitu, normalean lasterketa bideratzeko unean edo momentuan zegoen, Olaberria igotzeren astear zeudelako, baina gero taldekideak ere zai gelditu zaizkio, pelotoriatu da, Lizarrusti ere ez da erritmo oso bizien igo, azken kilometrotan arazorik ez du eutxi, erakutsi, baina begira hor nola ikusten den hartu duen kolpea. Kolpea esango nukea handi xamarra duela. Eskubialdean kolpea, nabarmen gainera. Hor peloto iratu denunea. Pelotoiaren isatxean sartu da eta bere ala gainera aurrena Mateo Sobrero bere taldekidea autoaren zain gelditu da, ark berak ere betaurrekoak eman dizkio eta gero eskuinaldetik, bi taldekide aurretik zituela. Aurrera egin du eta lehendabiziko postuetan kokatu da, aurkariak zituen ingurumari horretan gelditu da eta teorian behintzat eta itxura batean guk telebistatik jaso dugun irudipenaren arabera ez du aparteko arazorik izan, helmugara bitartean pelotoiak izan duen erritmoari ondo
Gutiotik agurtuko zaituztegu, zer ematen duen biharkoak. Etapa, Altsasuko etapa, Roglic maillot horiarekin dela geratu zaigu, eta ez dakit, lankideok, bai, nengoen zer falta genuela, eta horixe maillota, usabeaga, erakutsi behar dugu. Oraindik ez dugu erakutsi, eta erakutsteko moduko denez, etxondok emandako maillota erakutsi behar dugu. Lehiaketako galdera ere berrituko dugu, bide batez. 2002 urtean, Aitor Rosak, hemen etapa eta itzuli erabakita utzi zuen Itziartarrak urte hartan, 2002an, itzuli handi batean, mendiko maillota irabazi zuen, zein itzuli handitan ari gara galdetzen, hiru dira, itzuli handiak, Giro, Aturra, eta Espainiako buelta, hiru hietako batean irabazi zuen Aitorrek mendiko saria, utzi erantzuna Instagrameko kontuan, eta Xabier Usabiagak horrezkoan duen maillot zoragarri hori jasatzeko aukera izango duzue. Horixe, maillota erakutsita, Xabier, maillota erakutsita, agurtuko dugu emanaldia esandako ondo garela bihar. Arratsaldeko 3 izango gara, itzuliko 4. etaparekin. Gaurko besterik ez, arratsaldeon Altsasutik.